Iban, Bai, tontakeri egin izan ezkero, hola, egin. betaurrekoak ikut horrela. Betaurrekoak ikuntu horrela disimulanta eta... Bueno, hasiko gara jardunaldi honetan, elebitasuna eta bizikidetza titulopean. Murgilduko gara arratsalde honetan eta gurekin ditugun Miren Aburtzan Elordi, Miren Elisabete Larrinaga, Maile Etxebarria, bestalde batetik Paul Bilbao, Kepa Erdozia eta Patxi Baztarrika ditugu gurekin. Bakoitzak 5-10 minutuko denbora daukazude eta hasiko gara, handik, eskerretik, Maile, zuretzat hitza. Bueno, hasiera zizun, espero que bat eta idatzik idatzia, baina bueno, arratsalde honen mota behin eta bueno, eskerrik asko bihar halako ekitaldi batera gonbidatzeagatik eta bueno, hemen egingo gara gure gartzen hori, elebitasuna eta bizikidetza gai honekin lotuta, bai. Titulua entzun da bera, bueno, elebitasuna eta bizikidetza, ezta? Elebitasuna bueno, hausnarketa batzuk etortzen zitzaizkigun honen arira, bai. Batetik, hori, bueno, euskararen eremuan bi hizkuntza ditugu, hegoaldean, bueno, euskara eta gaztelania, iparraldean euskara eta frantsesa, eta elebitasuna zer ulertzen dugun, ezta? Horrek igual lehenengo kontzeptu modura, bai? Momentuan, hau da, hizkuntza biak funtzio eta maila berean egotea ulertzen badugu, momentu honetan, bueno, ez gaude egoera horretatik urrun gaude, bai. Bueno, horrek sortzen zizkigun, bueno, lehenengo igual, elebitasun horretan edo, hizkuntza bakoitzari, ze funtzio eman nahi diogun, nondik abiatzen garan, norantza joan nahi dugun, eta horrek, bueno, baduela bide bat. Eta bizikidetzaren gainean be, bueno, hor be, bizikidetza hitz egiten danean, askotan, euskaldunok egin behar dugu bizikidetza hori, ez da? Euskaldunok egokitu behar gara bestenetara, eta askotan guri eskatzen zaigu esfortzu hori, ez dakit, guraso elkarte batean birritan entzun behar ditugunean euskaraz eta gaztelaniaz testu berdinak, mezu elektroniko bat gaztelaniaz etzen zaizkigunean, eta beste klik bat egin behar dugunean euskaraz irakurtzeko. Bueno, bizikidetzaren gainean be, alde bat eukiko dugu zer esan handize, bai? Titulotatik horrek etortzen zitzaizkigun. Gauza horreko lan, bueno, euskerari azken finean espazioak irabazi behar dizkiogu, euskararentzako espazioak behar ditugu, euskaraz eta euskara hutsean jarduteko espazioak behar dugu, eta euskaratik pentsatu eta jardun behar dugu, bai. Askotan aipatzen da gainera gero alor honetan be bai, zertzela da batzuk, eta gero, bueno, joango da garatzen gazteak, ezta? Da, bueno, Leizala Fundaziotik jasotako dokumentuan be, bueno, gazteen alderdia aipatzen zen, bai. Begiratu dut gazte zer kontziratzen dan, zei, bueno, ni gaztea sentitzen naz, baina, bueno, gazte txartela, adibide bat jartzearen, bai, 14-30 tarte horretan ematen du Eusko Jaurlaritzak benipen, bai. Da, bueno, uste dut hemen bai hontan, hor eskaudela batez, bai. Bai, danok, begiratu dut, gutxi gora bera, bai, eta horreko lan ez, botezan azkenien be, gaztei buruz iten dugu berba, eta, bueno, gazteak izango dira, bueno, hainbat alorretan, hainbat kontutan, etorkizunean etorriko direnak, bai. Eta horren arira, aurten, bueno, Luiarre 50 urte betetzen ditu, eta ekitaldi bat antolatu gendu Nafarroan, 4 gazterekin, bai. Musikari bat, bideojoketan ibiltzen den bat, futbolari bat, eta laugarrena euskaltzale eta gazte, bi hitzoiek elkartu dituen elkarte edo, bueno, beste mugimendu berri bateko kidea, bai. Eta oso gauza interesanteak aipatu zituzten eurenetik, ezta? Guk ez badugu egiten nok egingo du, baina biziraupena gazteon esku usteko diskurtsoa zabaltzeak kontrako efektua egin dezake. Euskalduntasuna, euskararik gabe folklore hutsa da. Etiketak jartzea, euskal musika, ez dakiz zer, ez zait gustatzen. Euskara tresna da, ez da edukia. Erreferente euskaldun gutxi ditugu. Euskara aldarrikatu eta autu politikoa egitea da bidea, feminismoan bezala. Proiektuak sortu behar ditugu euskeraz, berezko eremuak. Ez da dira inori bili eskolan bezala, egizu euskeraz. Euskarazko edukiak ezagutu behar ditugu eta eduki honak sortu. Olako, bagia esan,
askotan intuitzen ditugun gauzak, baina bueno, beraien ahotan entzutea interesante izan zen. Handik esandakoetatik, bueno, ba, nik bi mutur hartuko ditut, bai? Ingurune digitala eta lan eremua, bai? Uste dutelako gainera, bueno, balu jarretik hortik egin dezakegulako ekarpena, bai? Eta beraiek aipatu zutenetik badaude beste atal batzuk, ba, kultur sorkuntza, kultur espazioak, trebakuntza soziolinguistika, bueno, gauza asko. Orduan, espazioak irabazte honetan, bueno, eta gazteak, bueno, bat egite honetan bebai, digitalizazioak gero eta espazio gehiago hartzen dago, aisialdian eta harreman sozialetan, eta, bueno, dispositibo bat daukagu danok eskuetan, orain be, bueno, hau ere online zabaltzen den egitasmo bat da. Hau, bueno, gero eta gehiago ditugu telebista plataformak, sare sozialak, eta, bueno, hemen eukiko dugu. Orduan, bueno, alor honetan hizkuntza teknologiek berezko lekua eduki beharko dute, eta gainera, ba, bueno, euskararen kasuan guk ez badugu egiten, euskaldunok ez badugu egiten, ez dut uste, hor dabiltzan erraldoi horiek egingo dutenik, bai? Eta, bueno, dakit, ikusentzunezkoi begira aukera bat daukagu, bueno, azpititulazioarekin, itzulpen automatikoarekin, bueno, zabaltzen dizkigu aukera batzuk. Ze azken finean, mundu horretan sortzen dan eduki guzti horren aurrean horri aurre egitea gatsa da guretzat, bai? Bazkarelako horren beste, bai? Bueno, eduki batzutan, bueno, guk euskera txertatzeko aukera auki geinke horren bidez, irisgarri izan daiteke jende gehiagorentzat. Ez diot euskarazkoak erderaz jartzea, diot besteak be euskaratzea, bai? Beste alor bat izango da pertsona makina arteko interakzioa, bai? Azkenien, bueno, kotxari, ja, ahotsez hitz egiten diogu, etxean badaude laguntzaile virtualak, bueno, hainbat gauza daude, horiek danak ez dute euskaraz ulertzen, enpresetan, bera eta gehiago erabiltzen dira, bai? Bueno, hor be, eukiko dugu beste alor bat, euskarari espazio horiek irabazteko, bai? Eta, bueno, azkenean, bizikedietza horretan be, bueno, gero eta gehiago joateko. Eta, bueno, bigarren aipatu gure dutena da, bueno, lan eremua, bai? Uste dugu, bueno, hezkuntza sistemak euskal gizartean lan handia egin duela, helduen alfabetatzeak, eta gero joaten gara lanera, eta, bueno, gutxik egiten dugu euskeraz, bai? Euskal Herrian, 2018ko inkesta soziolinguistikoaren arabera, Euskal Herri osoan, Euskaldunen 44% erabiltzen du, euskara gehiago lanean, bai? EAen 46, Nafarroan 39, Iparraldean 22, bai? Eta hori Euskaldunek, bai? Orduan, bueno, eta lagunekin baino, baina eraberean, lagunekin baino lankidekin egiten dugu euskara gehiago inkesta horren arabera, bai? Orduan, bueno, eremu importante bat da, ordu asko ematen ditugu danu be lanean, eta gainera, euskara ikasi duten askok, hau da, etxean euskaraz duten askok, beraientzat askorentzat, lan eremua izan daiteke euskara erabiltzeko ia eremu bakarrenetaikoa, bai? Eta, bueno, hor, errestasun batzuk lortzeak ekarri dezake bidea handiagoa. Eta eraberean, bueno, euskaldunontzat, euskaraz lan egitea erosoa, hobea, eta enpresetan eta erakundetan talentua, mantentzeko bide bat izan daiteke mantendu nahi badugu, bai? Balio hori ematea, bai? Orduan, bueno, bi bide horiek, apur bat, bueno, aurrera begirako honetan, uste dugu importanteak direla, eta era berean, bueno, gazteak behin da berriz aipatzen ditugunean, olakoetan, hor bez erezana eta zeregina aukiko daukinak egotie be, bueno, uste dute, interesante izan daikela. Oso ondo, ederto. Kepa, gozia, zuretzan da. Bai. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman edizkiot, Itziar Laka irakasleari eta ikertzaileari, bera ni bere taldekidean naiz, eta berari luzitzen gonbitea, niri pasatu dit, eta nik esker honez egon hartu dut, zenetzako plazer bat eta hori bada, maila konpartitzea, partekatzea, hemen dagoen jendearekin, orduan, eskerrik asko bai antolatzaileei eta Leizaola Fundazioari, eta baita ere Itziarri, ez? Itziarrek zuzentzen du, nik lan egiten dudan taldea, han EH-un, Gogo Elebiduna izena du, eta Mikaela Portilla izena duen ikergune batean egiten dugu lan guk, eta gu batez ere arduratzen gara elebitasuna ikertzeaz, bai? Gure eginkizun nagusia da elebitasuna ikertzea, bizi garen tokian, bizi garelako, euskaldun guztiak garelako elebidunak,
bai, eta hortaz gain badaukagulako balore erantzi hori euskara bera ikertzeko aukera daukagula, ez? Euskara hizkuntza arraro xamarra da jende askoren begietan, eta ditugun beste hizkuntzak, gure burmuinan ditugun beste hizkuntzak dela frantsesa edo dela espainola, normalxeagoa da, eta orduan ikerketa egiten, elebitasuna ikertzen den beste esparruetan edo, normalean antzekoak diren bi hizkuntzekin jokatzen dute, eta guk badaukagu hizkuntza bat pixka bat desberdinagoa, eta bestea normalxeagoa gaztelera edo frantsesa dela, ez? Guk Gasteizen daukagun laborategian badauzkagu gure makinak eta badauzkagu gure esperimentuak egiteko instalazioak eta pixkanaka elebitasuna ikertzen dugun horretan ikusi dugu nola noiz jabetzen zaren lehenengo hizkuntza, edo bi hizkuntzak batera ikasten dituzun edo bigarrena beranduago ikasten duzun edo zure burmuinak mekanismo berak edo diferente batzuk erabiliko dituela bigarren hizkuntza hori prozesatzeko garaian, bai? Eta, esperientzia, 12 urte daramatza gogo elebiduna taldeak lanean, eta esperientzia horretan ikasi dugu, eta nik garrantzitsua dena gauza bakarra esango dut gaur, eta gero ez da gitaltxata joango naiz, garrantzitsua bada behintzat, eta hori ondo markatu nahi dut, bi hizkuntza pertsona bakar baten garunean oso eroso bizi direla, oso normala dela gure garunetan bi hizkuntza edukitzea. Bizikidetza nik hortik ikutuko dut batez ere, zen nik bizikidetza ezer gutxi dakit, soziolinguistika ez dut, ez da izan sekulan ere ikerketa lerroa, baina bai ikertu ditu dela elebidunak eta beraien burmuinak, ez? Eta hori argita garbi dakigu, bi hizkuntzak eroso daudela, komodo, ondo sentitzen direla, gustora daudela burmuinetan. Gainera, jakin badakigu UNESCO eta hainbat ikerketa egin dira, badakigu munduko populazioaren gehiengoa elebiduna dela gutxienez, edo hitza dela gutxienez, bai? Eta horrek esan nahi duena da, jende askoren pentsamenduaren kontra edo elebitasuna izatea ez dela salbuespena, baizik eta norma da, bai? Salbuespena dena da elebakarra izatea, ez? Eta oraindik ere askotan gauza hauek aipatu behar dira, ez? Orduan, elebitasunak toki hartu behar balin badio, beste esparru batzuetan elebakartasunari, hori zitzen balin badabiltzat, esan beharko dugu, gu ez garela salbuespena justu ez, bestea dela. Zekuk jakin badakizkigu, gurea, eta elebakarrena ere badakigu, ez da. Orduan, hau da, garrantzitsuena naukana esateko. Gero hitz egin dezakegu, bi hizkuntza burmuin batean ukitzea, bere garaian duela 10 urte edo egin ziren hainbat esperimentu, ez, abantailak zituen edo desabantailak zituen, eta horrelako kontuak, ez. Abantailen artean, aipatzen zen, ez, nola guk elebiduno garenok, informazio kontrajarria beto prozesatu dezakegula, ez, adibidez, askori pasako zitzaion behar bada, ez, semaforo bat ikusi, eta batean, zuk gorria daukazu zurea, baina batean oinezkoena jartzen da berde, eta ez dakizu zergatik, azeleradore ematen diozu pixka bat, eta ez, horrelako informazio kontrajarria prozesatzeko hobeak omen gara elebidunak, edo edo badira ere beste kontrol ejekutiboa argi dagoena da, guk bi hizkuntza ditugu, ez? Orduan hizkuntza bat hitz egiten dugun bitartea besteari nolabait egin behar diogu olako zapaltze prozesu bat, ez? Inhibizioa ditzen diogu guk, ez? Bestea ez zaigu atera behar. Orduan, ez ateratze horretan gure burmuinak ere nolabaiteko lanak egin behar du. Eta lan guzti hori azkenean gimnasia da gure burmuinarentzako, eta gimnasia egiten den burmuin bat burmuin osasuntsu bada. Hori ere oso garrantzitsua da, ez? Orduan elebitasunak badauzka bere garaian ikusi ziren zenbait onura, ez? Egia da, gero, erreplikatu batzutan igual ez direla erreplikatu emaitza guztiak, baina sekula lortu ez den emaitza da, elebitasunak kalte egiten diola gure burmuinari, bari? Hori sekula ez da gertatu da, edo emaitza positiborik ez edukitzea, edo emaitza positiboak topatzea, baina kontrako emaitzarik ez da topatu. Hala ere, egon dira, desabantailak eta proposatu dituztenak, ez? Adibidez, zuk hartzen balin badiozu betxiki bat, elebiduna, eta egiten balin badiozu, test bat, agertzen balin badiozu, zen bat hitz dituen, normalean, elebakar batek baino hitz gutxiago botako ditu. Baina, klaro, zuk test hori egiten diozulako, elebakarrak dakien hizkuntza horretan, bakarrik. Zuk mutiko horri egiten balin, eskat horri egiten balin badiozu, test bere bi hizkuntzetan, horria, zakuak biak elkartzerakoan hitz gehiago dakizki elebidunak elebakarrak. Baina, ez hor, badira, kontrako efektua ematen dutenak, baina gero benetan ondo ikusten balin badituz, ondo begiratzen balin badira, ez direnak, ez? Badaude ere gehiago, ez? Desabantaila gehiago, batzuk ekarri ditut hemen apuntatuta. Adibidez, irudiak izendatu behar ditugunean, antza,
pixka bat geldoagoak gara elebidunak. Niri jartzen balin baduidazu botella baten irudia, eta nik botella esamar balin badut, espainola ez tortzen balin badu, eta botella esten balin badu, azkarrago esako du, 50 milisegundu azkarrago, hori aspaldi egintzen lan bat, ez? Gero, aur txikiek ere, ikusi da, nola badauzkaten, estrategia diferenteak aur txikiak jaio eta segitu, 4 hilabeterekin ja ikusten dira nola elebidunarien inguruko zenbait zantzu erakusten dituzten, batez ere beraien ama hizkuntzarekiko aukeraketa egin behar dutenean, ez? Hor ere elebakarrak azkarxiagoak dira, elebidunak baino, bere ama hizkuntzaren bila joate horretan edo bere ama hizkuntzaren prosodiaren bila joate horretan edo azkarxiagoak dira, baina, bueno, hor bazen Albert Costa izena zuen ikerlari handi bat, hola psikologoa bera elebitasunaz pila bat arduratu zena, eta gizon honek esaten zuen, nik futbolean bakarrik balin badakit jolasten, eta oso ona balin banaiz, oso nahi izango naiz. Baina zuk balin badakizu futbolera eta tenisen jolasten, zuk bi gauza dakizkizu egiten, eta hori ez da txantxetako gauza, ez? Orduan, hori ere garrantzitsua da elebidunen kasuan, ez? Orduan, onurak edo abantaiak diren edo desabantaiak diren norberak jartzen dio etiketa hori, azken batean, guri gustatzen zaizkigunak edo guk bilatzen dituguna dira evidentziak eta gertaerak, ez? Gero etiketak norberak baloratzen ditu. Eta ez dakit, zer gutxi, bueno, batez ere, bi hizkuntzak burmuin badean bai dutela nolabaiteko konpetentzia, baina konpetentzia hori izaten da beti ere erabilerari dagokiona, bai? Zuk hizkuntzaren jabekuntza eta hizkuntzak ikasteko garaian oso garrantzitsua den faktoretako bada erabilera. Hizkuntza erabili egin behar da, gero ondo ikasi ahal izateko eta ondo erabili ahal izateko. Eta erabilera ez da bakarrik ateratzea kalera eta ikustea hor jendeak zenbat hitz egiten duen euskera. Erabilera ere bada, ez, guk zenbat denbora pasatzen dugun pantalla baten aurrean zerbait irakurtzen, edo zenbat denbora pasatzen dugun beste pantalla baten aurrean filma bat ikusten, ez? Eta filma horiek ez balin badaude gure bi hizkuntzetan, hizkuntza baten bakarrik balin badaude, pixka bat, gelditzen da horre, hankamot gelditzen da elebitasunaren bizikidetza, ezta? Eta, bueno, anekdota bestela edo aipatu nahi dizuet, nik esan dut, ez, Gasteizen egiten dudala lan, ez, eta gaur, beti bide bera hartzen dut, Gasteizen sartzeko kotxez, eta askotan beti gutxi gara bera bidea egin da daukatez, eta fijatzen naiz, ez, karteletan, eta beti ikusten dut, kafe, fe eta azentuarekin, iparra, peskaderia, anaiak, ez, horrelako gauza, rotulazio guztia, kalean ikusten duzu, hor bizikidetzak, ez, baten dizu rotulazio guzti hori, dena dago espainolez, gero, anaiak, edo iparra, edo dena, edo ez dakiz, badago beste bermuteria, lorea, horrelako zerbait, horrekalako gauzak ez, beti azkenean elebiduna denantzako, bueno, beste hizkuntza nola badakizun batzaizu, importa, baina elebakarra danari ez diozu jartzen inungo, ez diozu eskatzen inungo esfortzurik, eta ez diozu eskaintzen ez da ere behar bada ez, parekotasunak bilatze hori ez. Lehenengo kartela dagoena bi hizkuntzetan, udaletxearen kartel bada, justo zen plazan, hori borobil handi bada, eta jartzen du Vitoria Gasteizeko tranbia, eta gero tranbia de Vitoria Gasteiz. Baten behekin, bestean uberekin, eta gero evoluzio natural, evoluzio naturala. Batutan, ez gara hartzen, ez, baina hitzak oso antzekoak direnean, behar bada, ez dakit nork egin behar duen pauso hori, bizikidetzaren asunto honetan, baina horren antzekoak direnean hitzak guk deitzen digu kognatu hitzak, hizkuntzalaritzan badauka termino bat, eta da, forma bera du, eta esan nahi bera du, kognatu deitzen digu hitz horiei, bai? Behar bada, euskera gutxian jarriko bagenitu, elebakarrek pixkanaka hartuko lukete, badakit hau pixkat fuertea izan daitekela, baina guk egin berri dugu esperimentu bat, gure laborategian, eta bi hizkuntza sortu genituen, bi hizkuntza erabili genituen. Hartu genuen batetik hizkuntza bat, non erabiltzen genituen euskerazko egiturak eta euskerazko hitzak, erizainak ikusi du suhiltzailea, horrelako ikusi edo aurkeztu du, suhiltzailea, eta hitz horiek eta perpaus horiek eman genizkien espainol elebakar batzu ikasteko. Eta gero hartu genituen beste hitz batzuk, jarri genuen, enfermera, bomberoak presentatu du. Eta gure asmoa, biek hitzak ikasi zituzten, inongo arazorik gabe, hitzak dira, baina euskarazko egitura nola pixka bat arraroa da, ikusi nahi genuen zer gertatzen zen. Eta ikusi genuen hitzak ezagunak zirenean,
egiturak oso azkar ikasten zituztela gure partaidek, bai, espainol elebakarrak ziren. Orduan, pues, aprobetxa ezagun, zientziatik datorren evidentzia hori ez, eta nik ez dut esaten, rotulazio guztia jarri behar denik euskerak bakarrik, edo obligatu behartzaionik, edo behartu behartzaionik dendariari hizkuntza bitan jartzea bere kartelak, baina, bueno, evidentzia dagoen bitartean, pixkanaka, frogak egiten, jonda, behar bada horrela elebakar horiei piztuko zaiegin hori eta bizikidetza hobetuko da. Zer, azken batean, hemen guztia gara elebidunak, hemen bizikidetza egokia izango bazan, behar bada mai inguru horretan, ondo egongo litzateke ere elebakarrak egotea. Ez dakit. Beti guk pentsatu behar dugu elebitasunari buruz, guk pentsatu behar dugu bizikidetzari buruz, elebidunok nola tratatu behar dugun bizikidetza hori, baina elebakarrek ez dute horretan pentsatzen. Eta pentsatu beharko lukete. Arriskatu egin beharko genuke, ez da? Hombre, ez dut lortu nahi badugu. Bai, edatu da. Mila esker. Eta orain, Patxi Gaztarrika, zure txanda. Bueno, eskerrak emanez hasi behar nahi noski. Eskerrak Tola Fundazioari hemen parte hartzeko aukera hau emateagatik eta maikide hauekin egoteko eta parte hartzeko eta eztabaidatzeko aukera emateagatik, ez. Benetan plazer bada. Nik bueno, garai batean izan dut ohitura handiagoa holako gauzetarako, ez? Gauzak esateko eta kontatzeko eta bat. Eta orduan, bueno, neure buruarekin konfiantza gehiegirik gabe edo ez dakiz zer, bueno, pentsatu, idatzi ingo dut, bazpare, gehi galtzen bali banaiz gutxinez zerbait behiratzeko nudindoa joan behar naizen, ezta? Eta uste dut gaizki indu dela hori egitea, baina, bueno, utzi dezagun horretan, ariketa egina dago. Eta aitortu behar dizuet, zalantza asko izan ditu da. Lehenengo interbentzio hau, 5-10 minutuko operaldiko kortesia da zurea, egun gehiago, bestetik 10-era, hau nola enfokatu, ezta? Eta, bueno, ez nekien edo antolatzaile pasatu zenizkiguten 4 galdera horien inguruan egin, edo gauza orokorrago bat egin, bueno, azkenean erabaki dut, ondo edo gaizki, lehenengo hori gauza orokorrago bat egitea, eta pentsatuz, gero, 4 galdera horietan ez dakit hori moderatzaileak agintzen du, sartuko geran ez geran, ez dakit zer. Baina, orokorragoa egin dut, ez? Eta nik nire irakurketa noski, bueno, ez da horren beste kepak egin duen irakurketa, zeina ikaragarri interesatzen zait, beti interesatu zaizkit asko itziarrakak idatzitako gauzak, artikuluak, bueno, ikuspegi hau, niretzako bere garaian deskubrimentu bat izan zen, ikaragarria, benetan. Eta uste dut, esaterako bera azkeneko aipatzen ari zen kontu horietan, paisaia linguistikoak sortzen dituen inputak eta hiztunak alde batera bestera eramateko, laguntzeko, bultzatzeko, eta bar, ez dakit, nire hitzak ez du ezertako balio, baina animorik eman balin badezaket. Ikerketa horretan jarraitzeko, uste dut benetan hildo importantea dela, benetan importantea. Bueno, hori esan da, aparregituak kontatzen baina hasiko naiz, ez? Bueno, esan dut ikuspegi sozial batetik, ez? Ikuspegi sozial batetik gogoeta eginda, gure eleaniztasunaren islarik handiena elebitasuna da, gaztelaniarekin batera, frantsesarekin batera, beste neurri batean apalagoan ingelesarekin ere gero eta gehiago, eta gurera etorri diren, zorionez etorri diren, hainbat eta hainbat herrialdetako jenderen hizkuntzekin ere, ez? Eleaniztasun konplexua daukagu, baina ez naiz horretan sartuko, baina eleaniztasun horren isla nabarmena da gure kasuan, ez? Eta alde hortatik behirauta, euskaren auzia ez da justu hizkuntzaren auzia, baizik eta hizkuntza bizikidetzaren auzia. Eta hizkuntza bizikidetzaren auzia aldi berean, bada, bizikidetza sozialaren edo gizarte eraikuntzaren auzia. Hizkuntza politika alde horretatik begiratuta azken batean eskubideen auzi bat da, neurri batean behintzat. Ez bakarri baino bai neurri batean. Da pixka bat gure berdinen pare izatea. Eta paradoxikoa badirudi ere, elebidunek
elebakarrek dituzten hizkuntza eskubide berberak eukitzea behintzat praktikan. Zeren eta elebidunek, naiz eta formalki hizkuntza eskubide berak ditugun guztiok, gero praktikan gertatzen da elebidunek askotan, eskubide hori mugatuagoa dutela. Elebakarrei sekula kuestionatzen etzaiena, eta elebidunak eskubideak baino gehiago kasi obligazioak izaten dituztela, hori guztia kudeatzerakoan, ez da. Bueno, gurea bezalako hizkuntza minorizatu bat indarberritzeko prozesu batean nondik nora jo edo ikusteko, edo esateko, neuk esan ordez nik 3 erreferente ekarri ditut gaur hona, ez? Mitxelena, Txepetx eta Etxenike. Hola, aukeratxo bat egin, ez? Mitxelenak esandakoa da, irakurriko dut hitzez hitz, zuek seguru denok ezagutzen duzuen kontu hau. Gure herriak herri artean bere tokia behar duen bezala, hizkuntzak ere berea aurkitu behar du hizkuntza artean. Handikeriazko menturari gabe, iraupena eta hizkuntza segurtatzeko behar adinako tokia. Beste nonbait esan eta idatzi dudan bezala, diglosiaren purgatorioetatik iesi goazela ez gaitezela getoaren infernuan eror. Hizkuntza integrazioa beste zein bezain beharrezkoa dugu. Ni honekin bat nator itxu-itxuan, eta horrekatik ekartzen dut, iruditzen zaidalako, horrek eduki izugarri du, liburu bat idazteko lain eduki du, berak bakarrik, hori komendatzen jarri da, eta hor uzten dut. Txepetxek proposatu zituen hainbat gako eta hainbat giltzarri. Denak interesa handikoak, eta gakoietatik 3 aipatuko ditut. Batetik, euskararen komunitate osoa hartu behar dela kontuan, alegia euskaldun zaharrak, euskaldun berriak, aurrele bakarrak, hiztun osoak, nodalako hiztunak denak, naiz eta ezberdina izan, horietako bakoitzaren pisua, egitekoa, funtzioa eta bar, euskararen komunitatean. Beste gako bat, euskararen komunitatearen erdigunean dagoen motorea zein da? Esan idatzi zuen, izan nahia. Euskaldun izateko gogoa. Eta horrek motivazioen eta identifikazioen mundura garamatza zuzenean. Diskurtsoaren oinarri eta helburua zein? Berdintasuna. Herritarren hizkuntza berdintasuna. Hiztunen aukera berdintasuna. Berdintasunaren printzipioa modu radikalean ulertuta gainera. Kontua ez dela alegia, txikiak haundia bentzitzea, gaurko haundia txiki bilakatzea, baizik eta gaurko txikia subordinaziotik atera eta berdintasunerantz eramatea. Ideia hori, gainera, Bilbon gaude eta oso sakon eta luze zabal hain zuzen garatuta dauka Txepetxek Bilboko udalak argitaratu zuen liburu batean Bilboko euskararen kontuez egin zuen ikerlan, zoragarri batean Txepetxen ikerlan guztiak bezala. Eta Etxenik esan dut bestea. Etxenikeren aipamena, euskararen legearen, sustatzaile izan zena, Eusko Jaurlaritzan momentu hartan, 82an. Berak esana da, Bianako printze sari eman ziotenean, legeak beharrezkoak dira, bai. Arauak eta planak beharrezkoak dira, bai. Baina batez ere beharrezkoa dena da, euskaldun izaten jarraitzeko gogoa eta erabakia. Eta bide horretan euskara erabiltzea da ezinbestekoa. Gure adinekok, mai salbu utzita, besteok behintzat ezagutu dugun euskararen biziberritze prozesuak baditu hamarkada batzuk. 50, 60ko hamarkadan, erresistentzi momentuak izan ziren ordura arte, eta momentu horretan erresistentziarekin jarraitzeaz gain eraikuntzari ere ekin zitzaion, ikastolak zirela, helduen alfabetatzea, euskalduntzearen aurretik etorri zena, hiztunen komunitatea trinkotzeko hain zuzen ere, ez dok amairu, edabidetarrekuntza, bertsolaritza, literaturaren modernizazioa, euskara batua, demokraziari lotutako balio bat izatea euskararena, hori guztia. Eta geroago 80ko hamarkadan hazkundearen ateak ireki ziren luze zabal. Azken 30 hamarkadetako euskararen kronika, hazkunde jarraitu baten kronika da, anta hemen munduan zehar, leheneko horri buruz hitzik baditu gero, atean, hizkuntza biziberritzeko prozesuen erreferente bat da euskararena. Aldaketa ikaragarria gertatu da. Baina hau ez da amaitu.
Michelinaren hitak erabiliz bide luze eta malkartsuak geratzen da egiteko, eta pedalak emateari ezin zaio utzi, egindakoa kontsolidatu nahi bada, eta hazkundearekin jarraitu nahi baldin bada. Hazkunde hori iraunkorra izango baldin bada. Euskara gaur gizartean den parte horren baino parte handiago baten hizkuntza bizia, komunikazio hizkuntza izango baldin bada, guztion ondarea den hori, gero eta neurria handiagoan pausoz pauso, guztion hizkuntza ere izatera iritsiko baldin bada. Ezta? Gizarte asko aldatu da urte hauetan, hamarkada hauetan, euskararen egoera aldatu den urte horietan, eta horre bera bakarrik, gizartean aldaketa horiek bakarrik, erantzun berrituak eskatzen ditu. Euskaldunen komunitatea bera ikaragarri aldatu da. Aldaketa soziologikoak izan ditu, aldaketa soziolinguistikoak izan ditu, eta hazkundearen ondorioz etorri dira gainea aldaketa horiek. Eta horre berak ere erronka berriak ekarri ditu. Kontua da, orain arte egindakoak ez duela bat ere bermatzen biharretziko etorkizuna. Irabaziak edo kaderak izango ditugun, guk egiten dugunaren eta batez ere gure garaiko belaunaldirik gazteenek egiten dutenaren eta irikitzen duten bidearen esku egongo da. Etorkizuna zer izango den. Txonskik esaten zuen bezala, hizkuntza gutxituen etorkizuna ezin da aurre ikusi, jendearen esku baitago. Eta arrazoi du, nire ustez behintzat, arrazoi du, egiten denan esku dagoelako. Egindakoak unaino ekarri gaitu, hemendik aurrera eramango gaitu edo atzera bueltatuko gaitu, guk egin edo egiten ez dugunak. Kontua zer da? Belaunaldi gureak eta belaunaldi gaztek erabaki beharko dutela hizkuntza euskara edo bizkarra ematen zaion edo besarkatu egiten den hizkuntza bat eraginkorki besarkatu diteken modu bakarrean, eta da transmitituz eta erabiliz. Vitoriano Gandiagak esango zuken bezala, askotarako eta askoka erabiliz. Hitzori ez dut uste euskaltenen hiztegian egongo denik, baina Vitoriano Gandiagaren olerkian bai, ezta. Eginkizunik ez zaigu falta. Sortudan potentzialitatea errealitate bihurtzeko. Euskal hiztunen familia, kakotxartean esan da, azten jarraitzeko. Mundu digitalean, arreta berezia eta handia eta berehalako eskatzen duena, administrazioan, lan munduan, hizkuntza batek hemen gauden guztiok oso ondo dakiegun bezala, badu balio simboliko bat, baina badu erabilgarritasunaren balioa. Eta erabilgarritasunaren balioa ezinbestekoa du, biziraungo baldin badu eta garatuko baldin bada. Baliagarritasunaren eta erabilgarritasunaren balioa, lan munduan deus baldin bada hizkuntza bat, nekez eduki dezake. Beraz, lan munduan pausa handiak ematea tokatzen zaigu, lanbide heziketan, hezkuntzan oroar, euskarari toki sendoago eraikitzeko badago zer eginik. Eta, nire ustez, klabea, gaur, datozen hamarkada bat, bi hamarkada eta begira, aizialderen mundua, mundu ez formala. Gertuko komunitatean, familian, lagun artean, ohikotasunez erabilia izan dadin, bultzada ematea, lehen maik esan du. Lanean gehiago erabili lagunekin baino. Horrek zerbait esan nahi du, ez? Eta gertuko komunitatearena dela lehentasunezkoa, ondotxo esana eta azaldua digute, bai Fishmanek, bai Michelenak berak, ez? Gisa horretako hizkuntza politikek badute babesa gure gizartean, nola ez? Badute babesa gure gizartean, baina begiak itxena ez baditugu baita ere badituzte resistentziak gisa horretako politikek gure gizartean. Erosotasunak eragiten dituen inertziak, haundiaren erosotasunan egoteak ematen duen edo sortarazten duen resistentzia, eta horiekin ere kontatu bat dago, gustatu edo ez, eta hor daude eta gainditzea, komeni zaigu, ezinbestekoa dugu gainditzea. Muga soziolinguistikoak ere baditugu. Komplexutasuna ikaragarria da honelako prozesu batean, asko direlako eragiten duten faktoreak, estrukturalak, faktore objektiboak, faktore subjektiboak, era askotakoa direlako, bai erabileran eta guztian eragiten duten faktoreak. Eta ez atzera eta ez aurrera geratuko espaldin bagera, eta badugu nik uste dut arriskua geratzekoa, aukera dugun bezala jauzi handi bat ematekoa, ez atzera ez aurrera geratzeko ere badugu, horrela geratuko espaldin bagera, nire ustez ezinbestekoa da,
adostasun sozial eta politiko zabal-zabala ahalik eta hundiena izatea. Ezinbestekoa. Eta adostasun sozial eta politiko zabalak behar du egunero, iaia egunero, elikatu, eguneratu eta indar berritu. Hori ez baita, ez ikastaro batean ikasi esamena aprobatu eta eskuratzen den titulu bat, ez supermerkatu batean irabazten den zerbait. Politika itzki larriz idatzita behar da. Alegia, politikakeriarik ez duen eta liskar politikorako instrumentalizatuko ez den moduan egiten den politika handia da behar duena. Gakoak ez dira berriak, hemen gaudenok ondo ezagutzen ditugu, euskara erabilgarri, baliagarri izatea, beharrezko sentitzea, transmisio naturala handitzeko gaur daukagun potentzialitatea baliatzea, jardungune funtzionalak sendotzea, hizkuntza eskubideak egiazki errespetatzeko bidean pausoak ematea beharrezkoa da. Hori hizkuntza politika eraginkorra hitz egiten ari baldin bagera ez da bigarren mailako kontua, lehen mailako kontua da. Eta gure artean aukera pausoa handiak eman badira ere, oraindik hortan ere egiteko geratzen zaigu bidea, eta hori egin behar da, baina hori esan da esango nuke, hizkuntza politika eraginkor batentzako hori lehen mailako kontua izanik, nire ustez hizkuntza politikak anbizio gehiagorekin ere jo behar du, eta jo behar du eskubidetatik aruntzago ere. Alegia, hizkuntza eskubideak errespetatuko baldin badira, askotan, eremu askotan eta momentu askotan, euskara erabiltzea obligaziozkoa eta derrigorrezkoa izango da. Esate baterako zerbitzu publiko hainbatetan, administrazioan hainbat eta hainbat ez bakarrik zerbitzu ematerakoan, baizik eta zergatik ez lan hizkuntza gisa erabiltzerakoan, hezkuntzan, bai, obligaziozkoa izango da. Baina, helburu amets bat ez aldu izan behar. Euskara erabiltzea ez bakarrik eta batez ere obligaziozkoa denean, baizik eta batez ere erabiltzea gaina obligaziozkoa izan gabe aukerakoa denean. Hor irabazi behar da nik uste dut naturaltasuna eta ohikotasuna. Amaitzeko, erresonantzia behar ditu euskerak, baina ez nolanahiko erresonantziak. Behar ditu erresonantzia positiboak. Oso kolokiala da, ez? Esatea, nitaz hitz egin dezatela, gaizki hitz egingo baldin badute ere. Bueno, euskararen kasuan justu kontrakoa da nik uste dut. Gaizki hitz egingo badute, hobez hitz egitea. Erresonantzie positiboak behar ditu, jendea ez usatu, baizik eta irabazteko, epelak suhartzeko, suhar mantentzeko, indiferenteak epeltzeko, bide hori egiteko erresonantzi positiboak behar dira. Eta hor, netzako, azpimarratuko dut, adostasun sozial da politikoa berritzea, hortan sakontzea eta eguneratzea, nik uste dut gaur behar beharrezko ikusten den kontu bat dela. Bukatzen dut, nik hau guzti hau baikortasunez ikusten dut. Gustatzen zain Mitxelnak erabiltzen zuen baikortasun kritikoa, esaten zuen bera, eta bai, nik uste dut baikortasunez begiratzeko motiboak asko dauzkagula zergatik. Euskararen kontuak zerbait erakutsi baldin badu azkeneko 3-4 hamarkadetan, eta lehenago ere beste modu batean, izan da bizirauten eta garatzen badakigula. Eta neurriak hartzen baldin badira eta gauza batzuk modu batean beste egiten baldin badira, gaina posible dela aurrera egitea eta garatzea. Horregatik naiz baikorra, baina kritikoa aldi berean. Kritikoa arduratsuaren sentiduan, alegia egin dezakegun gauzarik okerrena da, pentsatzea, nola horren beste aurreratu dugun, euskararen kontua bideratuta dago. Gutxi edo gehiago, gaztek ikasiko dute, hizkuntza batek, hau, txepetxen testu batean irakurri nuen, baina ez naiz goatzen zer testutuan zen, hizkuntza batek ez du etorkizuneko eszenariorik. Hizkuntzak orainaldiko eszenarioak ditu. Eta orainaldia da, eraiki bat dena, beraz. Datozen belaunaldiek eta ez, gaurkoek. Gazteak indartsu, dudarik gabe, baina gaurkoak, ez biharko gazteak, gaurkoak. Oso ondo ba. Horrengo islariarekin goaz.
Hortzan Elordui Andrea, bera irakaslea eta ikertzailea dena. Zuretzat izan, zuretzat da. Libratuko dut. Ez dela. Bai, bueno, hasteko Leitzaola Fundazioari eskerrik asko, bai, pizteatik eztabaida hau. Bai, nik ere nire zalantzak izan ditut, ez, nola heldu, ez, elebitasuna eta bizikidetza eta biak hitz oso potoloak dira, bai. Eta ganera nik izango nuke, ez dakit adoz egongo zaeten honekin, baino gaur egun elebitasunaz baino eleaniztasunaz hitz egin behar dugula, bai. Agian nik eramango dudan esparrura gazteen mundura izango da eta hor, elebitasunetik asko sasarago joan behar dugu. Izango nuke orokorrean hala dela. Bizikidetza, Patxik aipatu duen bezala, bueno, neurri handi batean zer ikusia du bai, hizkuntza politikarekin, ez? Bizikidetza hori bermatu behar du hizkuntza politikak edo gutxienez saiatu. Nik hitz egingo dut beste bizikidetza bat eman inguruan, benetako bizikidetza, osea, alegia gure ikerketak esaten digun, nola bizi diren elkarrekin, bai, hizkuntzak. Eta batez ere, saiatuko naiz apur bat gogoetatxo bat egiten, ez, euskarak zeleku duen hor, bai, apur bat Mitxelenaren hitzoiei ere jarraiki, ez, hizkuntzak, ez, euskarak aurkitu behar du bere lekua testuinguru eleaniztun hortan, bai, ezango nuke euskaldunok aurkitu behar dugula. Bai? Ordan esan bezala, nik eramango dut nire esparrua ikerketa delako, bai, eta nire alorra soziolinguistika da, linguistika, letra larri zipiniko nuke, osea, hizkuntzalaria naiz, bai. Baina, eta, azkenengo urte hauetan, batez ere gaztezare ikerketa proiektuaren barruan, bai, 2017-tik, ari gara aztertzen gazten hizkuntza aukeraketa, sare sozialetan, bai? Beraz, nik eramango dute esparru hortara. Esan dezagun, nolabait, galdera hau zeleku duen euskarak hor, bai? Testuinguru traslokalago batera, bai? Eramango dut, bueno. Traslokala gora, hor sare sozialetan, harremanetan gaudenean, bai? Ez da aurrez aurrekoan bezala, ez? Hainbat gauza aldatzen dira. Besteak beste, normalean, sare sozialetako erabiltzaileak, bai? Guk nolabait audientzia kolapsoa deitzen duguna, bai? Zera, ez? Kudeatu behar du. Kudeatu behar du, hor dituela, Instagramean esate baterako, ez? Adibide bat, ipintzen dizuet, guk Instagramen ipini dugulako gure arreta nagusia. Hor, batetik, kuadrilako lagunak dituzte, baina beste alde batetik, atzo zerberako ari ginen ikasle batek, gure ikerketan parte hartzen duen batekin, elkarrizketa batean, eta horrek 2500 jarraitzaile ditu. Bai? Ordan galdetzen genion, aberrez, audientzia nola aurre ikusten duen, nola egiten dituen beak mezuak eta, claro, Instagramen barruan hainbat gauza daude eta hainbat eta audientzia horren aurrean zer. Eta, claro, hor dago galdera, ez? Euskarak, bai? Hor zeleku euki dezakeen, eta gure galderetako bat hori da, ez? Baina beste alde batetik konturatzen gara, apur bat oinarria aipitzeko, bai? Claro, hemen ere planteatzen ari da, eta egin zaizkigun galderetan, oso interesgarriak iruditu zaizkidanak, bai, mundu traslokala, mundu lokala, ez? Globala eta lokala, eta hori hitz egiten da. Claro, begiratzen dituzunean, parte hartzaile hauek, bai, gure ikerketan parte hartu dutenek, benetan oso zaila da,
bereiztea zer dan online eta zer dan offline. Edo beste hitz batzuetan esan, offline ari denean, alegia edozein jardueratan, bai, online ari dira. Osea, egiten ari diren edozer gauza, mundu digitalera bidaltzen ari dira. Edo argazki hori egiten ari delako, edo, bueno, edo bideo bat egiten ari dela, egingo dugu bideo bat igoko dugu, offline eta onlineen ja gaur egun ulertu behar ditu kontinuum bat direla. Ez da, gauza bat. Orduan, hori alde batetik. Gero beste alde batetik, klaro, bereizketa hortan ez, dikotomia hortan globala eta lokala dana, globaletik lokalera ekartzen da. Guk aztertzen ditugu sare sozialak eta ikusten dugu, bai, kanpoko referentzi kulturalez josita daudela. Osea, gure hemengo kantaria, gure hemengo jarduerak, kultur jarduerak daude beraien sare sozialetan, baino kanpoko asko. Bai? Beraz, globaletik lokalera ekartzen da. Bai, lokalizazioa deitzen dugun prozesu baten bitartez ekartzen dute, bihurtzen dute gure. Nola izateko. Baina lokaletik ere globalera joaten da. Bai? Eta neurri handi batean ari dira zenbait gauza euskara sortzen kanporako ere. Bai? Eta sortzen dute, klaro, hori lortu nahiko nuke teknologiaren gaiarekin, ez? Teknologiak albideratzen die kanpora ateratzea euskara. Bai? Gure ikasle batzuk esan dute, bai, Instagramen ipintzen dut argazki baten azpian euskeraz, eta arazorik ez, gero, eman diezaioten translatorri. Instagramen baukazu aukera eta baukazu ikustea hori beste hizkuntza batean, beraz, olako gauzak badira, nolabait, albideratzen dutenak, euskara erabiltzea, arazorik gabe, testuinguru global hortan. Baina, guk egiten dugun planteamentua eta egiten dugun galdera eta izan ere galdera hori erantzuten saiatzen ari gara, da hizkuntza ideologiak, haiek duten hizkuntza ideologia noraino, bai, albideratzen duen, haiek mundu globalean euskara erabiltzea. Eta hori esplikatzera noa, apur bat zaila dalako. Guk hizkuntza ideologiak aztertzen ditugu. Aztertzen dugu, besteak beste, ze balio lotzen duten, bai, euskararekin, ze balio lotzen duten gaztelaniarekin edo inglesarekin, bai? Eta ikusten dugu hor, bai, baudela gako asko. Ikusten dugu, segun eta ze balio ematen dioten hizkuntza bati edo besteari, izango dutela erabilgarria da, bai? Teknologiak albideratzen du, euskaraz bakit. Osea, ez da gaitasun kontu bat, igual kasure batean izan daiteke, baina ez da gaitasun kontu bat, baina nire ideologia, nire hizkuntza ideologiak nolabait zertara eramaten nauen. Bai? Orduan, bueno, ikerketa hori egiten ari gara, hainbat 30 ikasle irekin egin dugu, ondorio batzuk publikatzen ari gara, eta bueno, ikusten dugu batzuentzat zalantzarik gabe bai sare sozialetan bai edozein lekutan euskara dala haien identitate digitala eraikitzeko hizkuntza. Bai? Eta orduan baliatzen dutela teknologia hori hala egiteko. Claro, gu danak voluntarioak izan ditu Gaztezaren, eta haien horrek ere markatzen du apur bat ze profil duen parte hartzaile horrek, bai? Ze ja berez, aukeratzen balin badu parte hartzeak, nolabait interes bat du. Bai? Baina haien artean askok eta askok planteatzen zuten, baietz, haiek euskaraz egiten dutela eta euskaraz eraikitzen dutela identitate digital hori eta oso baliagarria ikusten dutela eta gaur egun teknologikoki ez dutela inolako arazorik ikusten. Beste batzuek berriz, bai, esaten zuten, gustatuko litzaidake asko, bai, emozionalki badute lotura bat eta zintzortan esaten dut, ez, Txepetxek esaten zuen, izan nahia, baina ez da bakarrik izan nahia.
Ez da bakarrik izan nahia. Ze batzuetan, izan nahi duzu. Edo badaukazu atzekimendu emozionala. Bai? Eta minimoki erabiltzen dute, apur bat, horrela ez, soriontzeko edo sarrera, baina gero badira beste, beste ideologia batzuk, bai? Nolabait hor oztopatzen dutenak eta pentsatzen dute, bueno, nazioarte mailako kosmopolitismo hori lotzen dut inglesarekin, dauta bestearekin, euskara ere lotzen dute autentikoa izatearekin eta nolabait bitxia eta nolabait nolabait gauza esan dezagun cool, bai? Mundu digital hortan. Gertatzena hori aho biko ezpata da, bai? Ze izan daiteke ona eta izan daiteke txarra, ze azkenean maila simbolikoan bakarrik geratzen da. Bueno, izan nahi dut honekin oso gauza konplexua da, bai? Eta orduan gaur egun gu egin dugu beste urratz bat eta ideologia linguistikoak, bai, edo hizkuntza ideologiak aztertzen ditugu gazte kulturaren jardueretan. Apur bat arakatu nahian, bai? Benetan, hor ze irizpide, ze uste, ze sinismen dituzten hizkuntzen inguruan eta gazte kulturan noraino ze hizkuntzak duen ze leku, bai? Bueno, gauza asko esan daitezke, baina bakarrik amaitzeko, ez? Hemen landudan beste alderdi bat ere oso interesgarria da. Eta da, gure gazte garaian, bai, euskara eta gaztea, euskarak eta gazteak bat egiten zuten. Nire gazte garaian bintzat. Bai? Guk herri mugimenduetan parte hartzen du genuenean eta nolabait transgresoreak izan nahi genuenean eta urratu nahi genuenean eta hori da gaztea izatearen parte handi bat euskararen bitartez egiten genuen eta tresna zen guretzat. Bai? Gaur egun uste dut hori dela neurri handi batean ahuldu dena. Herri mugimendu beste mugimendu batzu daudela gazteak nahiko eraikuntza individualak egiten dituzte, eta ez horren beste herri eraikuntzak, bai? Baina horrez ez aparte, esango nuke, hori, gauza asko aldatu direla. Bueno, hor, ikusten duzuen bezala, 11 gauza edo erpin ikusten dizkiot gaiari. Mila esker. Oso ondo. Eta segidan Pol Bilbao Euskararen Kontseiluaren zuzendaria dena entzungo dugu. Bueno, arratzalde hone guztioi, enik eta behin nola ez, eskerrak Leizaola Fundazioari, onbidatena egiteagatik, eta mai honetan parte hartzeko aukera eskaintzeagatik. Ez dut nahiko anitza dela maila, eta bueno, nahiko nuke lehen aurkezpenen ostean ea gero, entzuten ditugunetatik zeo zer ateratzen dugun edo behin zeo zer usten dugun. Esaten dute, sukaldari ona nazela, hori esaten dute, baina esan behar dizuet, honekin guztiarekin jaki bat egitea, ez dela oso horreza izan. Hasieran galdera batzuk bidali zitzaizkigun, gai interesgarriak ez, pandemia, globalizazioa, IKT-ak, Espainiako Justizia Auzitegia, Euskalgintzaren erronkak, eta horrekin nola arilkatu zerbait. Eta gero gainera horrek basokan beste txapelarik ez da, elebitasuna eta bizikidetza. Eta orduan, buelta eta uste dut besteak entzuna gainera gero eta ohar gehiago hartzen ari nazela orduan, saiatuko naz, honekin guztiakin ideia batzu botatzen, eta esan bezala, geroko hitzartzeetan, zeo zer ateratzen dugun. Nik burua lehenengo tertzean kontua izan zen galdera, ezta? Hasierako galdera. Nora lortu bizikidetza baketsu eta oparoa biztanleriaren zati garrantzitsu bat atsekabetuta sentitzen denean. Eta ni pentsatu nuen, Euskararen etxean eta kontestu honetan ni gauza bat bota dezaket, baina segurazki hor kulturetxe batean, beste kontestu batean,
beste modu batez erantzungo lukete. Adibidea jartzaren, nik aurreko astean, Bizkaiko egunkari batean irakurri nuen 100 irakasle asaldatuta daudela, 20 urtez lan egin ostean euskarazko derrigorrezko eskakizuna eskatuko zaielako. Ordan, karo, imaginatzen dut, beraien burua ikusiko dutela atzekabetuta sentitzen den zati horren kide. Ja, ez gara zikoa garrantzitsua ez, garrantzitsu hitzaia subjetiboagoa delako, eta, karo, honek eraman induen, karo, hizkuntza bizikidetzaren beraren kontzeptura, ez da? Patxik aipatu du, hemen egon gintezke, orduak eta orduak definitzen zer den hizkuntza bizikidetza, baina ni alakoetan nahiago dut hitz egitea hiztunen bizikidetzaz. Azkenean, hizkuntza bera, objektu bezala, hizkuntza asko bizi daitez elkarrekin. Kontua da, hiztunak bizi direla elkarrekin. Orduan, nola lortzen dugun, edo zer ulertzen dugun hiztunen arteko bizikidetzaz. Zer ulertzen dugu gizarte batean badirela bi talde, orduan zeinek bere bizitza egiten duela eta elkarren arteko loturarik ez dagoela. Kao, lehen ere aipatu da, zatean, elebiduna izango da bi taldeko bi kideekin interakzioak izango dituen bakarra. Askotan hitz egiten delako hizkuntza askatasunaz, hizkuntza hautatzeko askatasunaz, eta, xaxatzeko, beti esaten dut, hizkuntza hautatzeko askatasuna elebidunak dakala. Elebakarra, nahi gara nahez, dakien hori erabiltzera kondenatuta dagolako. Ez daka askatasun hori ezin du baliatu bakarra dakielako. Eta horre eramaten gaitu azkenean botere posizioetara. Azkenean, badago, botere posizio bat dago, eta badago botere hori dakan kolektibo bat, eta ezin dugu pentsatu, eta nik uste dut hau badala maxima bat, ezin dugu pentsatu botere posizio horretan dagoen kolektibo horri inolako eraginik sortu gabe, ez, politika eraginkor bat abian jarriko denik, tenaz bakarrik ari hizkuntzaz, Hori, feminismoan ere, askotan erabiltzen da, ez, kolektibo horren privilegioak ukitu gabe, ez da lortuko. Eta uste dut, hizkuntzarenean ere, horrela da, zain dut, hizkuntzaren ere, badelako, jendeoen abezalaxe, zeharrerreko elementua. Eta dut hori printzipio bat dela, baina hori, iruditzen zaitez, dela Paulek esaten duelako ez da gutxiagorik ere. Hori, Europako Kontseilua esan da dauka. Erregio edo gutxiengoen hizkuntzen Europako kartan, 7 artikuluan berariaz jasotzen da, ezin dela diskriminaziotzat hartu, gutxiengoen dagoen hizkuntza baten aldeko neurriak hartzea, ezin dela diskriminazio ekintzatzat hartu. Zaitut ez da oso listoa da, eta beraz ez, hori, eta nik uste dut hori guztiare geure ganatu behar dugula. Eta esan dakoa, nik uste badago hor zera bat, axioma bat da, hori beti gertatuko dela. Ezin dela, botere posizioan dagoen hori, eta galdu baino nik esako nuke, eta nire aipatu da ez, elebitasun azkenean irabaztea delako, baina horretaz kontziente izan behar dugu. Hori izan hasierako hausnarketa. Hala ere esan bezala, nire asmoa zan galdera hauekin alako, zeo zer jostea, ezta? Patxik aipatu dut, hemen, aipatu da lehenago, noraino iritzi gara, zelako urratsak egin diren, azken hamarkadetan, egia da, gure errealitateare desberdina dela, tamalez, 2 estatutan, 3 administrazioetan, zatituta gaude, horrek ere, gure hizkuntzaren berreskurapen prozesua abiadura desberdinetan joatea ekarri du. Hori ere egia da. Baina, halakoetan beti, ikuspegi positibo hori erabiltzea, eta egia da aurrerapenak egin direla. Iritsi gara tokira, baina nik uste dut, bagaudela momentu batean non dana berraztertu eta berrausnartu behar dugun. Guiaz, aspaldi, orain etorriko dira, inkesta oso lingustiko datu berriak, orain etorriko dira, jare erabilari buruzko datu berriak, baina ja horrekoetan ere esaten genuen, egia interesgarri etzatekela
hizkuntzaren berreskon prozesuak dituen bi hanka horiek, bai soziala eta politikoa, alegia bai hizkuntza politikoa, baina baita sozialare, baita euskalgintzaren lana eta funtzioa ere berrikuste. Igual hain izan beharko luke momentua benetan, bai hizkuntza politikak berrikusteko eta baita euskalgintzaren jarduna lan egiteko modu ez ere nolabaiteko hausnarketa egiteko. Eta, uste dut, oain dela momentua eta oain probestu behar dugula gainera aukera. Hala ere, badira, hausnarketa honetan kokatu behar ditugun beste elementu batzuk, eta uste dut elementu horiek zehazten zizkigutela hasierako galderetan, ezta? Batetik, badakagu pandemia, ditxosozko pandemia hau, ikusi dugu, zelan astindu duen mundua, baina zelan astindu dituen egoera gutxituan dauden hizkuntzak ere. Uste dut hori ere nahiko, evidente geratu zela, hori ikusi zen, hizkuntzetan eta beste eremu batzuetan, egoera gutxituan edo egoera ahulean dauden kolektibo eta barrekoetan modu bortitzagoan jozuela pandemiak. Horren bueltan, ibadut gogoan, pandemia, Europan itxialdia izan, martxoan edo, eta maiatzean Europako Kontseiluak txosten bat argitaratu zuela horren bueltan, ez? Hori eskatu ziguten, Euskadi buruzko azterketa egiteko, baina nolabait ikustarazteko ea benetan hizkuntza eskubidei dagokienez ondorioak izan zituen. Eta ondorio nagusia izan zen, lehentasunaren eta berehalakotasunaren izenean, modu orokorrean Europa mailan gertatu zela hizkuntza eskubideen urraketen areagotzen. Gauza guztiak ere badakate beralde positiboa, gero ikusi da, komunitateak eta hor, gaitasuna izan duela, birsortzeko, saretzeko, eta horrek ikusi du azkenean, lehen ere eustutoria ipatu dela, gauzak egin dira hor gaude, baina gure bezalako hizkuntzak oraindik egoera ahulean daudela. Eta azkenean da, konstantzi izatea nola gauden. Zai dute, etorkizuneko hildoak definitzeko ni beti, egin behar dugu, hausnaketa, zintzo honean, Bigarrena, eta, hitz egiten dugu globalizazioa, eta azotan igual badakago sentsazioa, guri zuzena ez digula horren bestera egiten globalizazioak, ez da? Azkenean herri txikia, gu badakago guzarea, gure komunitatea, ez? Eta, askotan esaten da, globalizazioak ere badituela ondorio, edo izan ditzakeela ondorio interesgarriak hizkuntza gutxituei dagokienez. Nik globalizazioa hitz egiten duenan, behin irakurri nuen, eta izugarri gustatu zitzaidan globalizazioa definitzeko erabiltzen ziren hitzak, ez? Eta esan zen, MTV, McDonald's eta Microsoft. Horiek dira globalizazioa definitzen hitzak. Azkenean, MTV, denok informazioa toki beretik jasotzen dugu, alegia informazioa bera jasotzen dugu, Microsoft, azkenean, bai, datuen kudeaketa dagokionez, nolabaiteko kontrolpean gaude, eta guarna McDonald's, azkenean, denok gauza bera jaten dugu. Horre badaka bere komponente linguistikoa, hiru izen horiek ingeles ez daudela. Alegia horrek ere erakusten du globalizazioaren alde linguistiko hori. Zer ekarri du globalizazioa mundu mailan? Globalizazioak ekarri du hizkuntzen posizioaren berrantolaketa bat. Oain mundu mailan hitz egiten da hori hizkuntza hiperzentralak, zentralak, erdizentralak, periferikoak, ekarri du, zailkapen desberdinak egin dituzta, ditu desberdinak, baina nolabaiteko berrantolaketa bat, eta hizkuntza nagusiek hor beraien posizioa berretzen nahi dute. Gurea beti geratuko da periferian kokatuta, ez da? Gurea, eta baina, gure kasuan ez, baina estatu hizkuntzak izan daitezkena, gure kasuan gaztelania edo frantsesa, berposizionamendu horretan, posizioaren berrantolaketa horretan, beraien posizioak hobeto nahi dituzte. Eta horrek ere, zer ikusia dauka, estatuek daramatzaten hizkuntza politiketan. Nik ustango nuke, hizkuntza politika bera, estatuak sortu zirenetik garatzen dela, alegia hizkuntza politika beti egon da. Ulertzen dut hizkuntza boterea delako, eta orduan estatuek erabaki dute, zein hizkuntza erabili behar duzun, zein hizkuntza duen balio ekonomikoa, eta bar, eta bar. Eta tamalez, gurean, eta hori izan, antolatzaile jartzen ziguten beste puntua, edo beste osagaia zukalki honi egiteko,
hor kokatzen da gurean gaur egun bizi dugun botere judizialaren oldarraldiaren esku hartzea eta parametro horietan kokatu behar dugu. Ikusi dugu, Frantziako estatuari dagokionez zer gertatu da Molak legearekin, inoizko adostasun zabal eta anitza lortu duen lege batekin zer egin duen Kontseilu Konstituzionalak, alegia eleginda etzegoena ere baliogabetu, eta gurera bagatoz, aurrekoan jurista batek esaten zuen bezala, inoiz libururen batean agertuko da gaur egun botere judiziala nola egiten ari den hizkuntza politika. Alegia, epaileak ari dira erabakitzen kurrikulum batean, eskola kurrikulumean, gaztelaniak ze portzentaje hartu behar duen, epaileak ari dira erabakitzen, udaltzainak binaka badoaz, ea batek alabi jakin behar duen euskara, edo, eta egia da, azkenean, umore sartzen dugu, baina ez da bat, baina oso serioa da, epaile batek erabakitzen du, azkenean, ea hizkuntza bat zaila den ala ez. Nik uste dut hori guztiak okatu behar dugula, hori, irakurketa politiko hori egiten dugu, honen bueltan, eta azkenean da, botere judizialak estrategia bat egin diola, non, gaur egun Espainiako estatuan dagoen hizkuntza eraentza moldatu nahi duen, askoz ere ikuspegi murritzago batetik, eta hori guztia egin nahi du jurisprudentziaren bidez. Orduan, horrek dira, egia da gaur egun bitugun mehatxuak. Etorkizunari begirako hizkuntza politika eraiki behar denean, eta horrere, iruditzen zait, uste dut horrere, badagokigula modu bateratuan, horri guztiari aurre egitea benetako arriskua delako. Hala ere, arrisko horiek egonik ere, bai uste dut gaudela testuinguru interesgarri batean. Patxik aipatu du hori, adostasun kontzeptua, eta neuk ere horrela uste dut. Uste dut, hasi behar ditugula adostasunak eraikitzen. Agian, ikusiko dugu nola, gure kasuan, lehen mailerekin barrezka, badibide bakoitzak gure liburu azaltzea etorri garela, ez altzera, baina bai egindako bidea, bai iruditzen zehalako, ariketa bat egin duelako kontseiluan, mantxo goaz, oraindik bidea egin behar da, baina iruditzen zaigu interesgarria dela, besteak beste, hizkuntzaren afera sozializatzeko. Lehen esan dudan bezala, nire ustez, igual hizkuntza politikak bepentsatu behar direla, horreko ez da, beste etzeko lan jartzen dizkiedala, eta gure buruari ez, aitzitik, uste dut geuk ere euskagintzatik gure estrategiak berritu behar ditugula, eta berrikusi behar ditugula, eta hizkuntza fenomeno soziala den heinean, eta hizkuntza guztioi eragiten digun heinean, eta azkenean eragile guztiok hizkuntzaren normalizazio prozesuan gure erantzukizuna dugun heinean, badagokigu, gutxienik ikuspegi sozialetik adostasun berriak eraikitzen hastea. Orain arte, agintza izan da, ezakit lidergo, ezakit nola deitu izan duena, baina bezeragileak hor egon dira. Eta iruditzen zaigu horri buelta eman behar zaiola. Haina iruditzen zaitu, intersekzionalitatea hitz egiten dugula, eta, geuk ere ikasi behar dugula horrela lanean, geuk ere ikasi behar dugula adostasunak lortzen, gainerako eragileekin, zalantzari gabe, gazte eragileekin, baina baita eragile feministekin, baita sindikatuekin, baita ez dakit ekonomia solidarioa lantzen duten eragileekin, uste dut hori ere badagokigula besteak beste hizkuntzaren afera ere sozializatzeko. Bestela jarraituko dugu, hizkuntzaren afera badiru dela batzuen afera. Eta fenomeno soziala den momentuan guztion afera da, guztio dakago, erantzukizun partekatua, baina garrantzitsuena da sozializatzea eta adostea guztion artean zein izan daitezkeen etorkizunean non jarri barko genukeen, gure hizkuntza normalizazio prozesuan nor jarri barko genituen helburu berria. Esan bezala, eta ez baldintza honenetan, pandemia guztia garrapatu gintuen, hor ere ez dut gizakia eta gizartea jakin izan du horri buelta ematen eta teknologia baliatu ditugu, eta guk hausnarketa egin genuen eundigora eragilerekin, eta hori edanetarik, futbol taldeak, talde feminista gazteak, ideologia desberdinetakoak, eta berekin planteatzen genearik eta zan, demagun, etorkizuneko hizkuntza politika edo non iritzi beharko genuk, guk ere geniokan konstantzia askotan katramilatzen ginera ezagutza erabegira,
baina ez ginen ateratzen. Eta hor, eta bai, orduan esan genuen, lortu aldugu beste helburu bat ezartzea guztiontzat erosoa izan daiteken helburua, alegia nore iritziko geruko. Eta orduan hor, erabilera erosoaren kontzeptua jarri genuen bai gainean, eta, bueno, intereskotzat jo zuten eragileek. Ez da, bueno, agian, gure hurrengo helburu alegia hizkuntza normalizazioei dagokionez nora jo beharko genuke? Jo beharko genuke Euskal erabilera erosorako baldintzak sortzera, hori izan beharko luke gure helburu. Alegia, iruditzen zaigun gizarte eragilentzat ere helburu ulergarria zela, zein hasi hori ikuspegi soziolinguistikoa, ulergarria zela, eta horrek balio zuela, bai, hizkuntza politikei begira guk egin ditzakegun proposamenak egiteko, baina baita gure eguneroko praxian ere eragile bezala lan egiteko helburu hori izan daitekela, plangintza batean kokatzeko modukoa. Horrek, badakar, horre egin genuen guk esan bezala, gure lehenengo helburua horre kokatu genuen, eta horrez da genuen, baina horre eristeko, bi motatako baldintzak hartu behar ditugu kontuan, ez? Maila individualekoa, horre ere lehen aipatu da, ez? Azkenean, zeintzu dira norbanakoen erabilera erosoan zuzenean eragituten aldagaiak, ez da? Hor badakagu hizkuntza jakitea, badakagu hizkuntza erabili nahi izatea, eta badakagu hizkuntza erabili ahal izatea. Horran, horietan guztietan eragin beharko dugu, horiek guztiak izan behar ditugu presente, eta hori aitzen dugu, lehen aipatu da, motivazio pragmatikoaz, motivazio afektiboaz, baina horretaz gain badira, maila kolektiboko edo egiturazko baldintzat, ez da? Elebiduren kontzentrazioa, elebiduren dentsitatea, eta bar. Orduan horrek izan zirerez, eragile hauekin nolabait adostu genituen elementuak, ez? Etorkizunari begira, non kokatu behar dugu indarrak, non jarri behar ditugu lehentasunak. Horrek ekarri zuen, eta orduan zen norabide, edo zein izan behar dira etorkizunari begira, gure jardunean, guk egiten dugun jardunean eta hezkuntza politiketan norabidetzeak, bat, ezagutzaren unibertsalizazioa, beti ere, lehenengo urratsa ulermenaren unibertsalizazioa izango delari, hor dakagu Euskaraldiak utzi digun emaitza, ez? Azkenean, lehenengo urratsa ere bada gutxienez, oinarrizko, zera elkarrizketa horiek gutxienez dadila egon, kode aldaketa, ulermen hori badagoelako, eta bestea, nola egiten dugun, erabilera erosorako espazioak sortzeari begira. Bete izan dugu, hiztunak bai, baina erabilera erosorako espazioak sortu behar dira. Eta horren bueltan ere beste lehentasun batzuk, aipatu da, baina igual hori, gero, ondorengo txandan agian, izango dela, hitz egite, igual gunon ikusten dugun lehentasunak, batzuk atera dira, hor badako eremu sozioekonomikoa, hor badakagu lehen aipatu da aisialdo hezkuntzaz formala, eta uste dut horri behar bezalako aitortza egin behar zaiola, kasu honetan, bai gaitasuna dagokionez eta bai eta erabilera dagokionez ere, baditugu hemen, eta horregatik ez dut ahaztu, hemen beste osagaia, IKT-ak, ikusentzunezkoa, horrari gara ber, da justu hain eztabaidan zera ikusentzunezko legearen eremuanea zeo zer kuotaren bat edo eta bar lortzen, uste dut lehentasunetan ni badaka sentsazioa nahiko adostasuni badagoela. Eta gero, hori honekin amaituko dut, honek egin dut adostasun sozialaz, noski. Gero kontuan litzateke nora eraman hori adostasun politikora. Eta, agian hori ere adostasun politikoen inguruan ere, hausnarketa bat egin beharko genuke, adostasun politiko horrek izan behar duen, agian izan daiteke adostasun politiko puntuala gauza baten inguruan, askotan igual jotzen dugu, handira, behar dugu adostasun politiko programa, igual hasi behar dugu, oraindik ez dakagu jorratuta, orain hasi behar dugu, badakago asmoa eragile hauek berriro abiltzeko eta hitz egiteko, eta agian, beste mikrohelburu batzuk jarri, adostasun politiko hiek eraikitze aldera, ez da izan besterik gabe dekalogo bat, sonia txikitzen gaitezkio, eta listo, ez uste dugu hori. Benetan, hainbat eremutan gainera, hezkuntza, misioa eta bar, orain delako momentua, edo hain delako, momentua ez dakime, orain badagoelako aukera jauzia egiteko.
Eta, bueno, guraldetik badakagu hori, asmoa, hor erantzukizunez jokatzeko, baina aldela ez bakarrik euskagintza, baizik eta beste gizarte eragile batzuen sinergia eta aliantzekin. Eta uste dut pasatu nazela, bueno, gutxienez lehenengo platera badago, gero ja, bigarren platera ikusiko dugu, ber, zer da. Eta segidan eta azkenik Miren Elisabete Larrinaga irakaslea eta kazetariaren txanda bat. Eskerrik asko. Nik ere gainontzekoen antzera eskerrak eman hasi behar dut, Leizaola fundazioari. Ekitaldi honetan parte hartzeko aukera eskaintzeagatik, aspaldiko lagunak edo lagunekin denbora partekatzeko eta ideia partekatzeko aukera eskaintzeagatik, eta berriak ezagutzeko aukera eskaintzeagatik. Hemen bertan ez dugu ikusiko, bai uste dut teknikariak esan didala aukera dagoela prestatu duan PPT bat edo proiektatzeko, eta orduan nik keinuak egingo dizkiot. Bai, esaten dit lehenengoan dagoela, eta keinuak egingo diot, pantailak eta pasatzen joateko. Nik esango dizut, noiz urrengoa. Oraindik ez, bale, konforme? Orduan, hasteko guztiok dakigun ideia bat azpimarratuko dut, oso agerikoa da, baina gogoan izatea oso garrantzitsua da. Hau da, bizikidetzaz hitz egiten dugunean, bizikidetzaz hitz egiteko gutxienez 2 pertsona behar ditugu, bai? Hortik abiatuta. Eta 2 pertsonen arteko bizikidetza badakigu 2 eratakoa izan daitekeela edo gatazkatzua, liskartzua, edo bestela izan daitekeela baketsua, lasaia, harmoniatzua izan daitekeela. Hau da, bizikidetza guri interesatzen zaiguna da, bizikidetza harmoniatzu bat, baketzu bat izatea. Eta horretarako bizikidetza lasai bat eraikitzeko, zinbesteko baldintza bat dago. Hau da, errezetak, sukaldari ona omen zarenez, errezetak derrigorrezko osagai bat eraman behar du. Eta osagai hori da, 2 pertsona, 3, 4, 5 direnak direla, hoien arteko elkarrekiko errekonozimendua eta errespetua. Osagai hori gabe, ezinezkoa da bizikidetza lasai bat eraikitzea. Ziur nago, momentu honetan, hemen mai honetan eserita gaudenok, eta bestaldean zaudetenok entzule moduan, gai izango ginatekela, gure oroimenean nola gehiegi harakatu gabe, elebidunon eta elebakarren arteko bizikidetza gora beraren bat kontatzeko. Bai, edo horren protagonista zuzenak izan garelako, zuzenean bizi izan dugulako, edo bestela edabideetatik heldu zaigulako. Aurkezpenen hasieran, maikidek denek aipatu dute, eta horrek asko postu nau, buelta asko eman diotela gai honi nola heldu, eta ni egoera berean nengoen, pentsatzen nuen ni nintzela bakarra. Eta horri bilinaz, 1000 buelta ematen kontu honi, eta asko postu nau, zuek ere antzera ibili zaretela ikusteak. Baina, are gehiago nire kasuan, atzo prestatutan eukan guztia baztertzea erabaki nuen, eta beste ari bati tiratzea erabaki nuen. Eta orduan ez pentsatu nuen, bueno, nik gehien ezagutzen dudan ingurunea da, nik lan egiten dudan ingurunea, unibertsitatea, gazteekin ari naiz, orduan landuko dute bizikidetzaren gaia, elebitasuna eta bizikidetza, baina irakasle baten eguneroko esperientziatik. Nik unibertsitatean daramatzadan urte guztietan, elebidun eta elebakarreari horretan oinarritutako gorabera bakarra bizi izan dut, zuzenean, protagonista moduan egonda. Duela 8 bat urte gertatu zen, Arabako kampusean, ikasleentzako hitzaldi bat ematen nengoela, hitzezko azalpena guztiz euskara hutsean egitea erabaki nuen, baina ni euskaraz esaten nengoen guztia, PPT batean eduki berbera gaztelaniaz sartuta zegoen. Bara non hasi eta bigarren minutuan neska bat, entzule bat altxatu egin zen, oso azarre, zegoela eskubiderik egiten nengoena egiteko, bera bastartzen ari nintzela, purrustada batean gelatik alde egin zuen, eta gerora enteratu nintzen, erretore orde batek deitu zidalako, ikasle horrek erretoreari zuzendutako nire aurkako kexa bat jarri zuela. Orduen, elebidun elebakarren arteko unibertsitatean bertan, barruan nik bizi izan dudan bizikidetza gorabehera bakarra hori izan da.
Dena den, niri ezaizkit horrenbeste interesatzen elebidunen eta elebakarren arteko bizikidetza goraberak. Niri une honetan, batez ere, interesatzen zaizkit, elebidunok, hau da, euskeraz hitz egiteko gaitasun, ez ulertzeko, euskeraz hitz egiteko gaitasun nahikoa dugunon artean, gertatzen diren bizikidetza goraberak. Eta unibertsitatean, gero eta gehiago gertatzen dira. Esan nahi dut, ez nabil, pasatuko duzu Edorta mesedez, ez nabil euskalki desberdinak edo batek ondarruko euskera egiten duela eta besteak eta nik arratiakoa eta gure artean sortu daitezkeen gorabera bizikidetza hoiek, baina euskalki desberdinak erabiltzean oinarritzen diren hoietan. Baizik eta beste kontu batez ari naiz, esan nahi dut. Euskerarekiko, hizkuntzarekiko jokabidean sorburua duten bizikidetza goraberak, elebidunon artean gertatzen direnak. Hoiek nik egunero bizi ditut unibertsitatean, ikasleekin egunero bizi ditut, ia egunero, eskolak ematen ditudan egunetan bizi ditut, eta hoiek interesatzen zaizkit bereziki, bizikidetzari eragiten diotelako, lasaia izan beharko lukeen bizikidetza bat okerrera eramaten dutelako, eta ez bakarrik bizikidetzari, nik uste dut ganera eragiten diotela, kalte egiten diotela, hizkuntza baten, hizkuntzaren beraren biziberritze prozesuari. Hau da, unibertsitatean bertan, goi mailako hezkuntza eskaintzen duen erakunde batean, gertatzen dira, elebidunon arteko bizikidetza goraberak. Hizkuntzaren erabileran eta hizkuntzarekiko batez ere jokabidean sorburua duten bizikidetza goraberak. Ez nabil bakarrik Euskal Herriko Unibertsitateaz, ni Euskal Herriko Unibertsitatean nabil, baina gurean diren gainontzeko unibertsitateetan dauden irakaslei entzundakotik ere, uste dut danetan antzeko parezido gabiltzala. Hau ulertzeko nik adibideak, zuzenean bizitako adibideak jarriko ditut, eta gaur goizekoa da. Lehena, 2017-18an, nik oroimenean dudala, saio praktiko batean, lehen mailako 25 ikaslerekin nengoela, kamarak nola erabiltzen diren azaltzen, euskerazko talde, euskeraz matrikulatutako ikasleak, beraiek hala erabaki zutelako, galdera bota, eta neska batek, ikasle batek, natural gaztelaniaz erantzun zidan. Niri hori lehenengoz 2017-18 ikasturtean gertatu zitzaidan. Gaur egun, ez dut esango egunero, baina sarritan gertatzen zait. Momentu hartan niretzako sekulako xoka izan zen. Hau da, geratu nintzen, ez nekiala nola erreakzionatu. Maiaren beste muturrean daukat Maili. Maili, nire ikasle izan zen aspaldi. Mailiren garaiko belaunaldi haietan hori gertatzea sinestezina zen. Ordea, orain gertatzea, ez dut esango eguneroko kontua danik, baina sarritan gertatzen zaigu. Irakasleak euskeraz galdetu, Mailiren garaian, eta ez dakit belaunaldi berekoa zen, ikasgai baten aurkezpen saioan, euskarazko taldeko ikasle batek, irakasleari galdetu zion ia unibertsitatean irakasle bati ika egiterik zegoen. Orduen, pasatu gara, euskaraz matrikulatutako ikasle batek irakasleari, aizu hemen unibertsitatean irakasle bati ika egiterik badago, hori galdetzetik, irakasleak euskaraz galdetu, euskaraz matrikulatutako ikasle bati, eta ikasleak erantzuna gaztelaniaz bueltatzera. Claro, horrek nola eragiten dio bizikidetzari, ni momentu hartan hori gertatu zitzaidanean, une batez nola reakzionatu ez nekiela geratu nintzen. Lehenengoz gertatu zitzaidalako, eta niretzako hori gertatzea pentsezina zelako. Nola erreakzionatu nuen? Oso modu satarrean. Hau da, oso modu txarrean erantzun nion neskari, eta ganera gonbidapena luzatu nion, gaztelaniazko taldeetan ere eskolak ematen ditudanez, esan nion, ara, urrengo saio praktikora, mesedez, joan gaztelaniazko taldera. Claro, horrek gure bion ikasle hori eta nire arteko bizikidetzan okerrera eragin zuen nola. Eta ez bakarrik bion artekoan. Taldean ere sortu zuen horrelako egoera bat, eta hori izan zen lehenengo saioan. Beraz, pentsatu nolako abia puntua ikasturte hartan. Gaur egun, hemen, beste adibide bat, gaur egun hemen gaudenok, gure fakultateko gela batean sartuko balitz,
asko kostatuko litzaioke jakitea ia euskarazko taldean dagoen edo gaztelaniazko taldean dagoen. Eta hori ez da gertatzen bakarrik gure fakultatean. Alaba bioteknologian daukat, semea hezkuntza fakultatean daukat. Eta orduan sartzen zara gelan, nik gela kanpoan karrajuetan, kanpoan daudenean ze hizkuntza autu egiten duten elebidun batek, askatasun zuk esan duzu moduan, askatasun osoa daukagu, nola sartzen dugun. Baina euskeraz matrikulatutako ikasle batek gela barruan, gela barruko espazioan bere lan hizkuntza euskera da. Ez dute euskera erabiltzen. Desagertuta dago. Orduan, asmatzen ibili behar da, eta klaro, horrek eragiten du irakasle eta ikasleon arteko bizikidetzan, mesedez, gure hizkuntza, Cervantes eposik egongo litzatekeen, nik gehien entzuten dudan berba, beraien inguruan abilenean, edo hurbiltzen naizenean, askotan gehien entzuten dudana da, que viene. Eta klaro, hurbiltzen naizenean, nik ikusmena txarra, baina entzumena daukat bera ikuste dutena baino hobea. Orduen, distantzia luzeagotan ere harrapatzen ditut. Orduen, ja, kalkulatzen dutenean, beraiek entzuteko modua nagoela, klik egin eta aldatu egiten dute, behartuta. Baina ni ordurako ja ernegatuta nago, eta orduen, horrek ere, egun horretako bizikidetza okertu egiten du, txartu egiten du. Eta ez bakarrik irakasle, hau da, ikasle eta nire arteko bizikidetza. Nik pentsatu nahi dut, talde barruan, eta honetan oso adibide onak dira, iparraldetik etortzen diren ikasleak, hoiek dira, horrek erabiltzen dute euskera, orduen, hoiek ageriko dute euskeraz ikasi, bizi nahi dutela. Eta pentsatu nahi dut ikasle hoiek ere, esaten dutela, baina, bueno, non sartu naiz ni? Beraz, ikasleen arteko bizikidetzan ere, horrek eragiten du. Azkenean iparraldekoa izaten da, euskera une oro erabiltzen duen raritoa izaten da. Eta horrek ere ikasleen artean sortzen ditu olako zer batzuk. Hirugarren adibidea, gure sailak ikusentzunezko komunikazio eta publizitate sailak, hor dago kartel bat bai edo jartzen duena edorta. Orain urrengoan. Gure sailak ikusentzunezko komunikazio eta publizitate sailak ikasturte honetarako pentsatu zuen ondo legokela programa bat martxan jartzea lehen mailako ikaslei zuzenduta, euskera sustatzeko, euskarari bultzadatxo bat emateko. Orduan, programa deitzen zen, bai, da, berdinen arteko ikaskuntza. Orduan, hartzaileak lehenengo mailako ikasleak, lehenengo mailan guk gure fakultatean bi talde ditugu, guztira dira ia 200 ikasle dira, matrikulatuta, orduan, hartzaileak ia 200 ikasle, eta beraien irakasleak izango lirateke ez irakasle ofizialak. Hau da, pentsatuta zegoen beraien irakasleak tutoreak edo gidariak, bigarren mailako ikasleak, edo bigarren, edo hirugarren, edo, hau da, berdinen arteko dinamika bat sortzeko. Orduan, asmoa zan, batetik euskeraz, gaitasun aldetik makalda biltzanez, aukera ematea espazioak sortzea, benga, praktikatzeko, eta gero, beraien arteko harreman berriak eraiki euskeraz, kulturek italdiak antolatu, orduan, horren berri eman genuen, zabaldu genuen fakultatean, hartzaileak 200, guk kalkulatzen genuen 200 ikasle ezin ditugu kudeatu, lehen urtea danez eta esperientzia piloto moduan, goazen txikira jokatzen, 20 plaza eskainiko ditugu. 20 plaza eskaini, badakizu zenbatek eman zuten izena? Eta kreditu askeko kreditu bat eskaintzen genuen, 3. 3, beraz, programa zen, diot, ze bertan bera geratu zen. Eta azken adibidea gaur goizekoa da. Aspaldi neukan esperimentu hau egiteko gogoa. Eta jakinda, gaur ona etorri mehan entzela pentsatu du. Gaur egun ona dozu. Goizean izan ditut 6 ordu, jarraian saioak, 9:00 11:00 11:00 ordu batak 3:00. Lehenengo taldea, 32, euskarazko taldea. Orduen, sartzen naiz gelara, talde txikia baita, 25 lagun praktikak egiteko, eta, klaro, sartu dira, eta beraiek sartzen direnean ez dira ohartzen, baina datoz, karrajuti datoz, sartzen dira barrura, raka, euren artekoa dana gaztelaniaz. ¿Y qué tenemos que hacer en estadística? ¿Y qué ha dicho no sé quién? Bla, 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 bla. Eta orduen eurek entzunda, utzi egin dut, ordenagailua pizten hasi dira, eta orduen esan diet betiko moduan. Egunon gazteak. ¿Tenéis algo que preguntarme? Orduan, gaztelania utzean hasinaz. Gaztelania utzean. Orduan, ikusi ditut, gaur, 25-etik 23 etorri dira, eta ni jarraitu, eta egoera izan da, violentoa, ni konturatzen nintzen, niretzako bizikidetzari begiratuta, esaten nuen, Eli, zertan zabiltza. Eta jarraitu, eta pentsatzen nuen, eta nire burua ezinean ikusten nuen.
Eta esaten nuen, bueno, norbaitek zerbait esango dit. Eli, zertan zabiltza, aizu, gogoratu badakigu gauzei ordu dituzula, eta igual nahaztu egin zara eta pentsatu dozu gaztelaniazko taldearekin zabiltzala. Eta segi. Eta esaten nuen, jolin, baina konfiantza ere badaukagu, gure artean harreman batzuk eraiki ditugu, ganera talde honekin ikasturte osoa daramat, eta segi, eta ezetz. Eta halako batean, ni neu geratu, eta ikusi dut, Leire Ibar, ikasle bat ikusi dut, holango barre, deseroso zaudenean barre urduri hori nola egiten duzun, eta esan dio, zer Leire, barre hori zeri, eske, arraro egiten zaigu zu gaztelaniaz entzutea, eta zergatik ez didazue esaten, geratu dira horrela, baina ezarete konturatu... Bai, violentoa egin zaigu, eta nik pentsatu do momentu batean. Eta honek zergatik egiten dit gaztelaniaz? Hau da, bizikidetza mailako ofentza moduan hartu du. Tarduanik erantzun diot, zuek gaztelaniaz egiten duzuenean, raka, nigan efektu bera sartzen duzue. Orduan, esandakoetatik edo kontatutakoetatik kontatuta, eta atzo konturatu nintzen, lehenengo izenburua jarri nion, elebitasuna eta bizikidetza irakasle baten eguneroko eguneroko esperientzietatik, eta kontatutakoetatik kontatuta, pentsatu nuen, igual egokiagoa izango litzatekela eguneroko ernegaldietatik. Orduan, sarrera amaitzeko nik galdera bat planteatzen dut. Nola demontre heldu gara onaino? Hau da, nola demontre pasatu gara Mairen belaunalditik gaur egungo egoera honetara. Eta 3 pista labur emango ditut, hori azaltzeko aleginetan. Lena, egungo gazte euskaldunen profilak ez dauka inongo zerikusirik, eta hau aipatu da, behin eta berriro aipatu da, eta honetan danok gaudea ados, nireak ez dauka zerikusirik, Mairenak ez dauka zerikusirik, gaur nik gelan ditudanekin. Gure garaian gehien bat euskera etxetik eramaten genuen ja eskolara, eta ganera gune euskaldunotan bizi ginen. Gaur egun euskerazko taldeetan matrikulatuta ditugun gazte gehienek eskolan ez dute eskolatik eramaten. Askok eta askok eskolan ikasi dute euskera eta ganera gune erdaldunetan bizi dira. Beraz, beraien profila goiti bera aldatu da. Bigarrena, egungo gizarteak edo testuinguruak ez du zerikusirik gure garaiko testuinguruarekin. Eta hor, aipatu behar da hemen ja mai honetan aipatu dena, sare sozialak. Nolako eragina izan duten gazte hauen hizkuntzarekiko jokabidean. Eta 3. Euskararekiko atxikimendua. Nola bizi dute gazte hauek euskara? Patxik lehen, Mitxilenaren zita bat aipatu du, hizkuntzak euskarak bere tokia aurkitu behar duela hizkuntzen artean. Eta, klaro, nire kasuan planteatuko nukena da, gazte hauen, euskaraz matrikulatutako gazte hauen bizitzan, euskarak ze toki betetzen du. Joan dan ostegunean, eta ez dizuet kontatu, 11etan amaitu dut euskal taldearekin, joanaz gaztelaniazko taldearekin, eta esan dut, esperimentuak egiten hasita Eli, jarraitu. Eta orduan, gaztelaniazko taldeetan gertatzen zaiguna da, ikasturtearen hasieran galdetzen duzunean, zuetako zenbatek ikasi duzue B edo D ereduan. 160 gora dira. Orduan, joanaz gaztelaniazko taldera, eta esan dut, haupa gazteak egunon, Xuban, ze nota jarri dizut albistean? 0. Eta 0 jarri diot. Eta zer gertatu zaizu ba? Hasi hitz egiten, eta hitz egiten, Xubanek euskeraz erantzun dit, gero jarraitu du Rubenek Kirikino ikastolan ikasi zuen, gero jarraitu du, klaro, 12. minutuan moztu behar izan dut, ze talde horretan dago, Mexiko, Cantabria, Valentzia, Zaragoza, eta etorritako jentea, eta zeuden, un resumen, por favor, eskatzen. Baina, inok ez du esan habla en cristiano, orduen, alde horretatik, talde horretan, gutxienez, 12 minutuz errespetua zertu dute, erakutsi dute. Orduen, Rubenen kasuan esate baterako, mutil hau, gaztelaniazko taldean matrikulatuta dago, eta joan dan ostegunean esaten nion, Ruben, zu badakizue, nirekin, eta gaztelaniazko taldeetan matrikulatuta dauden ikasleak, nirekin, euskeraz ikasi badute, nirekin beraien harremana euskeraz da, euskera utzean. Orduen, nirekin euskeraz dabil, eta nik esaten nion, Ruben, eta zertan, eske futbolak ordu asko kentzen dizkit, eta inglesak ordu asko,
Eta euskera zergaitik ez zara euskeraz matrikulatu? Euskera, eske nik nahi dut markan lan egin. Bueno, bale, markan lan egin nahi du. Edo el txiringiton, bale, el txiringiton. Eta el txiringiton lan egiteko euskerak ez du balio, bale. Orduan zure lehentasunetan, ez, nire lehenengo lehentasuna orain da, inglesa. Bigarrena da futbola, entrenamenduak basaurin, eta hirugarrena, laugarrena, bosgarrena edo seigarren toki hartan, egongo litzateke igual euskera. Orduan, gazteekin zer gertatzen zaigu? Nahi bai, baina ezinean gabiltzala. Eta hor, momentuz hor utziko dut. Ezinean gabiltza orduan, ez dakit, bizikiren da, zaila. Baina ez ezinezkoa. Hori eraikitzeko ditugu beraldiko zailtasunak, ezta? Ez nuke erori nahi, beti izatea arriskua gauza hauetan, ez, anekdotak kontatzen, ezta? Baina, Eli bere gora bera kontatzen ari zenean, etorri zaizkin niri burura bi, ez? Ez dakit ondo ingo duan esatea, baina esango dut, eta biak dira 2007koak. Beraz, bain dela 15 urte. Ez dakit maili hori dela zenbat urte izango zen Eliren ikaslea. Baina, hori, bain dela 15 urtekoak dira, 2007an. Bata Euskal Herriko Unibertsitatean, D ereduko talde baten aurrean mahai inguru bat genuen euskarazko hedabidei buruz, Berriako arduraduna neu eta unibertsitateko bi irakasle, komunikazioko irakasleak biak, berriro diot, D ereduko gela bat zen, derrigorrez joan bertzuten hitzaldi horretara, eta bar. Eta euskarazko komunikazioaz, euskarazko hedabidez zen hitzaldia, gu ze hizkuntzan arituko ginen imaginatuko duzue, eta izan zen, timbre moduko batek jotzuenean, ordua bukatu zela, ez? Agurtzen baino gogorra bazen timbre gura, hantxe bukatu zen dena, eta derrepentean, dena galtzatu ziren kasu hola, estututa eduki bagen ditu bezala, eta han euskara zentzutea zen milagro bat. Niretzako oso ikasgai ona izan zen hori, oso ona. Ze gaur gauza eta zola normalago hitz egiten dugu, ez? Baina 2007an oso ikasgai, baina ikaragarri eskatzen duan ikasgaia izan zen, egia esan da, ez? Eta beste kasu batean, ikastolen eskolarteko bertso txapelketa, eta Altsasuko frontoian, iparraldetik etorri zirenen ondoan tokatu nintzani egotea, eta bertsolari txapelketan parte hartzen zutenek, holtzatik gestean, beren arteko hizkuntza frantsesa zen, ez zen euskera, ez? Baita ere oso ikasgai ona izan zen. Eta, batean ari gera, ez? Orduan D eredukoak unibertsitatean komunikazioa, kazetaritza ikasten, testu inguru hortan, ez? Kriston txapa euskera soltatzen zuten tipo batzukan, bestean bertsolari txapelketa, ludikoagoa, esan ezagun, ez? Baina biek bazuten elementu komun bat, ez? Eta da eskolari lotuak biak ere, kontu akademikoi lotuak. Eta, nola heldu gara onaino, ez? Ze galdera ona, ez? Eldike mairatzen duena. Ez que nik uste dut, onaino heltze horretan, pixo handia duela, berak ere esan duenak, alegia ez bakarrik euskal gizartea aldatu da, oro har, baizik eta euskararen, euskaldunen komunitatea ikaragarri aldatu da, perfil soziologikoetan aldatu da, perfil soziolinguistikoetan aldatu da, ikaragarri aldatu da, eta garai hartako D ereduan zeudenak etxetik euskaldunak ziren nagusiki.
gaur eredua sentidu horretan, unibertsalizatu daukagun eredua da, eta hor daude etxetik euskaldun direnak, baino gehiago ja, etxetik euskaldun ez direnak. Etxetik euskaldun ez direnak zer da gauza txarra, ez da txarra ez ona. Da konstatazio soziolinguistiko bat besterik gabe. Zen eta etxetik euskaldun ez izateak esaten dudanean niretzako esan nahi du batez ere euskara girorik ez duela inguruan, bere inguru hurbilean. Familiko harremanetan, lagunarteko harremanetan, eta bat. Orduan, nola iritsi gara honaino? Bueno, eskolarekin uarte moduko bat, isla moduko bat egin dugulako. Gizartean euskarak duen pisuarekin, zerikusia leku batzutan haundia, zenbait ikaslentzako haundia, zorionez, baina beste askorentzako erabat urrunekoa. A ereduko gizarte gune askotan, D ereduarekin ibili gara, eta horren hor, beraldiko distantzia sortzen da ikasle hoien artean, ez? Eta horrek zerikusia du gaitasunarekin, gaitasunik gabe nekez erabili daiteke, zerikusia du motivazioekin, zerikusia du prestigioarekin, eta bar. Nik uste da horti dijoa da, neutri batean, ez daukat erantzun definitiborik. Badago beste kontu bat, Burtsanek aipatu duena, eta niri oso interesgarria iruditzen zait. Lehen gazteak euskara, eta protesta, burrukatzea eta oso lotuta zegoen. Ekarri dut, atzo reskatatu nuen, berriak aurtengo martxoaren 20an, orrialde batean agertzen dira, zartada gazte egitasmoa. Dira gazte batzuk, euskararen inguruko gazteburu batean bildu ziren, eta horren inguruko hausnarketa bat egin zuten. Eta esandako kontuen artean, Haurtzanek esandakoarekin guztiz lotuta dauden bi gauza esan zituzten. Batetik esan zuten, euskararen arloan, hau gazteek esandakoa, euskararen arloan gure aurreko belaunaldiek egindako lanaren fruituez gozatu dugu gaur egungo gazteok. Eta horregaitik, gazte askok ez dute euskararen alde borrokatzeko beharrik ikusten, pentsatzen dugu dena eginda dagoela lortuta. Eta gero diote, bere garaian adibidez, antifrankismoaren ikur bihurtu zen. Orain ordea uste dut, helduleku falta bat dagoela. Jesus, ondo irakurriko ete dut. Bai. Orduan, oso nabarmena da. Gazteen heldulekua euskararen alde modu proaktibo batean zertzeko zein da? Badago heldulekurik? Bai. Bai. Ez lasai nahi, Joan. Joan, orduan. Bai, ya está, gero helduko diot nik. Justo badaude dira besteago, bai. Azkenean, eta uste hori bada, eta eurek, ikuñaren bidon dut zaiokan, oso interesante izan zarrako. Batek izaten zuen, zanik, kotaino esatie, egin bizu, honi, espazizioa, bai? Hango futbolista bazan bat, bazter baiten. Eibar super euskalduna da. Ni Eibarren hasi dintzen euskara berba egiten, bai? Eibarren danak egiten da euskeraz, bai? Iruñatik eta horren. Iruñan Eibarren, eta nio handik hartu bada berak autu hori euskaraz egiten, ezta? Bueno, nire berdeko ez da ikin, nik ja berroik, aia izatie, oita bar, gazte txartela daukin hori, zelan egin behar dan, ostras, igual, entzunen hartu da, ezta? Eta bueno, beste begirada batetik ikusi, balioena uste dela fundamentala, oso gauza interesantea dela ulertzeko, eta kode berdinean berbaiteko, espazizioena, eta gero hori interakzio sozialak egiteko moduak aldatu indira. Guk betzat kuadrilla kalean egotea, izan da ezke pantailan. Instagram da, bera egintzat momentu enten, izan da began ikusten da. WhatsAppa bez, Instagrama da. Bueno, guazen kode berdinera, bezala, ongo gara esan da zan, hemen, Bai. eta guk izatik gugugi beste modu baten lagundu irakurketa hori egiten, baina uste dut, retiratzen, Ez, lasai, ez. Nik
hain zuzen ere, bueno, gure ikerketaren galderetako bat, bai, galderetako bat da, hain zuzen ere, salto hori, ez, erabileratik, barkatu, ezagutzatik erabilerara dagoen saltua, ez, eta bueno, ulertzea horratzean, bai, hizkuntza ideologi ez hitz egiten dudanean, ari naiz, hizkuntzea eta hizkuntzen inguruan dauden balioak, sininismenak, bai hizkuntza zer eta zerretarako, zetek lekutan da egokia, zer ez lekutan ez da egokia, eta horren inguruan, Eta guk hori ikertzen dugunean, eta gainera ja unibertsitatera eraman duela elik zera gaia, bai? Ikusten da, hor, hau ondo ulertzeko, haiei galdetuta, zalantzari gabe, bai? Galdetu behar diegula haiei, eta horregatik gure ikerketak hori du helburu. Haiek azaltzea, bai? Hain zuzen ere, nola, eta ze nolako loturak egiten dituzten, eta ez bakarrik, ez gidegu bakarrik euskararen inguruan galdetzen. Besteak beste, guri ordenatze osoa interesatzen zaigulako. Euskara non dagoen kokatuta ordenatze hortan. Baina horrezaz aparte, euskararen inguruan bakarrik galdetuko bagenu, segurunik voluntariorik ezkerukela izango. Bai? Osea, hor, elik esan duen ekimen hori, bai, aurrera mendeen ekimen hori, aurten, gure fakultatean, bai, bueno, antzeko zera, emaitzak izango zituen, 3 lagun, etorriko ziren. 3 lagunez, 3 emakume, azpimarratzera noa, bai? Ze gure voluntario guztiak, bat kenduta, emakumezkoa dira. Osea, gizonezkoak erakartzeko onelako gauzetara, saritu behar dituzu nolabait. Osea, erosi. Bai? Baina, klaro, lortu behar dugu, balioak euskara lotzen dute eskola munduarekin. Klaro, eskolara sartu dugu euskara eta horrek ondorio oso onak ekarri ditu. Bai? Sinismen kasuetan da, nik goratzen dut, nire aita, ni unibertsitatean irakasle hasi nintzenean, nire aitaren galdera zen, baina euskaraz erakasten duzu, eta euskaraz azpimarratu da, euskaraz. Osea, ezin zuela sinetxi, nik euskaraz irakasten nuenik. Bai, salto handia egon da hor, eta oso saltu positiboa, gure hizkuntzak, zalantzari gabe, mundu akademikora egin duen saltuan, irabazi du prestigioa 11 gauzetan. Baina, klaro, horrek eukidu be bai, bere nolabait, albo ondorioa ezan daitekeena, ez? Eta neurri handi batean, euskara bihurtu da, gure lanetan ateatzen da, euskara lotzen da, eskola munduarekin, mundu akademikoarekin, euskara serioa da, batzuentzat behartua, osea, baina, Eli, zuk egin duzun banaketa eta abur bat euskaldun zarrak zien igual lehen hasiera batean eskola, ez dakit, nik unibertsitatean egin ikun ikasketak euskeraz eta gure artean batzuk euskaldun zarrak eta beste batzuk euskaldun berriak, denetarik zegoen, Baina bai bazegoen nolabait, holako hizkuntza kontzientzia nahiko sendoa denon artean, edozein zela gure jatorria, bai? Eta ganera, nik uste dut horretan ere oso kontu zibili behar garela, eta ez da kritika bat, oso ulertzen dut banaketa hori, baina oso kontu zibili behar garela, eta kontatuko dizuet nik ere fakultatean gertatutako gauza bat. Nik ematen duen irakas gai batean, egiten diete ariketa bat, eta ariketa hortan bateatzen da euskalkia, euskara batua, eta holako gauzak, ez da? Baina, klaro, euskara batua eta euskalkia liburuz egiten dugunean, hiztunak lotzen du hori ere bere jabekuntzaiaren zerakin eta euskara batuak eta euskalkiak dituzten lotuta dituzten balio guztiekin eta barrarekin eta erabilerarekin. Eta klaro, horrek sortu zuen holako eztabaida bat klasean. Zen sartzen naizenean gelara ikusten dut, banatuta dagoela. Eskuinean euskara etxetik dakartenak. Ezkerrean euskara erdea euskara eskolan ikasi dutenak. Hemengo giro honetan euskara da nagusi. Horko giroan, bate ez.
elkarri hitz egiten diotenean, hauek ere erderaz egiten diote hauei. Bai? Orduan, esan nuen, abergoazen hau, irrati maratoia geneukan, eta gaia erabaki behar genuen, eta esan nuen, aizuek, zergatik ez da hau gure gaia? Bai? Ze batzuek, esaten zuten, ezken diskriminatuta sentitzen naiz, eta ez dakit zer, da, bakinor, goazen hau sakon aztertzera, eta hori izango da gure mai ingurua, irrati maratoian, ordan eman genituen, ia 2 hilabete, hau lantzen, eta aldi berean ikasten, ahozko jardunean, eta baina gaia izan zen hau. Egin behar izan zituzten elkarrizketak, eta hau eta beste. Atean ziren gauza pilo bat, bai? Baina oso kuriosoa, amaieran, egon zan prozesu bat, elkar ulertzearena, eta are gehiago, haiek esaten ziaten, ezke askoz euskara gehiago egiten dugu gelan, elkarri egiten diogu, ulertzen dugu zergatik besteak ez zuen egiten, claro, euskaldun berri askoak esaten zuten, ezke ni oso lotxatuta sentitzen naiz, ezke nahi sentitzen onartua, ezke, nire euskara horrekin nora noa, olako lotzak eta zerak, ez da? Eta besteen aldetik, eta hau, bai, harrigarria iruditu zitzaidan, gauza bera gertatzen zaie gaztelaniarekin. Kasero deitzen dituztela, ez dakit zer, orduan hor badaute esparru bat, non eroso sentitzen dien, eta indartxu eta poteretxu, bai? Eta orduan hor, euskalkiak ematen dien podere hori baliatuta, total, ondorio batera heltzeko. Hau oso gauza konplexua da. Norberaren identidadearekin, norberaren ideologiekin, ez ideologia linguistiko eta zera, hoiekin ere bai, baina bai hizkuntzen inguruan daukagun zera. Orduan, askotan esaten dizute, ezkenik ez dut gelako arraroa izan nahi. Ezke, klaro, nik euskaz egiten du badut, badirudi ikurriña bat eramaten dudala hemen. Eta hori neurri handi batean gure zera nola transmititu dugun euskara erabile beharra, horretaz ere gogoeta egin beharko genukela, uste dut, eta oso sakon. Bai? Oso sakon. Guk ere ze balio transmititu izkiegun, eta euskara zerekin lote duen, eta noraino haiei interesatzen zaizkien orain eta une honetan lotura horiek. Gaiak ematen du benetan luze. Bai, berri. Ez da egite... Baina diazut gauzatxo bat, apunte bat egiten. Eskerrik asko. Eske... Maiek esan ditunak eta... Eske, erabat bat nator. Ze azkenean da, momentu hartan, lehen, hau da, euskararen hazkundeari ekiten zaionean, nola baita esateko, elkar ulertu dezagun, ez? Eta lehenagotik zeresanik ez, hazkundeari heldu horretik zeresanik ez, transgresorea, borrokalari izatea, agintean dagoenaren kontra egitea, zan euskaraz egitea. Euskaraz irakastea, euskaraz ikastea. Eta gainea, libururik ez dago, eta apuntekin ibili behar dugu, eta zan, irauntza egiten ari zinen horrekin, nola baita esateko. Karo, oain agintean zein dago, agintean daudenek, gurasoak barne, beste agintariak, esaten dizuna da, kasiko duzu, tu vas a aprender en euskera. Ez que faltaria, bas. Claro. Eta orduan, eurentzako hori ez da, ez transgresorea, ez da, beste modu bat ikuste dute. Denek ez gutxiagorik ez, gauza hauetan, ezin da generalizatu, hortala gauza hauetan ikertzaileok, hor, sartu bat diren matizak eta guztiak ikusteko ez da. Baina transgresio gune hori aldatu da, ikaragarri. Eta orduan, nik uste dut, eta gutxiko dut Pauli, hain zuzen etorkizunari begira, niretzako, lehen esaten den baikotasun kritiko horretan, kritikoaren ikuspegi horretan, arduraren, erantzukizunaren ikuspegi horretan, etorkizunari begira daukagun erronkari gora beratxoenetakoa, hain zuzen dela aurren sartzen dut, aurren gaztetxoen, neraben,
eta gazteen motivazioen kontua, atxikimenduaren kontua. Hori nola motivazio berriak sortu hor. Zeren eta Euskaren hazkundearen garaiko eta are gehiago aurreko motivazioek, zeharo politikoak zirenak, eta euskara zeharo borroka politikoarekin, diktadoraren kontra, demokraziaren alde, horrekin lotzen zana, horrek batzuntzako balio izaten jarraitzen du, eta ondo, balio dunantzako balio dulako, baina jende askorentzako ez du balio. Eta gaina kontrako bihurtu daiteke. Bai, argi dago poderetatik datorrena eta aginteria igangatik datorrena, beti kontra egin behar dugula. Gu, datozenak, dauden gazteak, datozen gazteak eta guztiok, beti egingo dugu, kontra egingo dugu. Euskara boterea bada, euskara agintariek inposatzen badigute, gurasoa, bai politakeria dena den, bai irakasle, zer egingo dugu, kontra egin. Orduan, hori uste dut ez dela izango bidea. Beste bideren bat lortu beharko dugu. Horrela ikusten du nik. Bai, a ber, ez da, konplexutasuna, zalantzai gabe oso konplexua dela. Uste dut hemen atiaren elementu egienekin bat egite dut, lehen aipatu dut ez, hizkuntza bat erabilari edo erabilera erosaditzen diogun horri, ez ardatza dela jakitea, nahi izatea eta ahal izatea. Eta nik uste dut hiru horiei begiratu behar diegula. Jakitetik hasita, eta lehen esan dudanean, oain, justo testuinguru interesgarri batean gaudela, horre badakagu, ez, Euskal Autonomia Erkidegoan behin ipein, oain badago, ez, hizkuntza lege berri bat horre aber hizkuntza proiektuena eta nola, nik uste dut hori ikuspegi holistikotik egin beharko dela. Zalantzai gabe, hezkuntza sistemak eman duena, eta hori ukatzerik ez dago, baina hori ere berrikusi behar gehien bat horre gaitasunei begira. Ikusi dugulako noraino eman duen, lehen aipatu dut, eta hortik ere aipatu da, hezkuntza ez formala eta lotura hori, zara dute espazioak, emailek aipatu du espazioena, eta hori ezinbestekoa da, alegia, erabili ahal izatea, eta nola ez, gero ja, hizkuntzaren prestigioa eta hizkuntzak ze posizioa hartzen duen gizartean horrek ere, azkenan gure eguneroko jarreretan eragiten du. Eta badago, zain nola zan, desideologizazioa, agian ez horren beste, ez boteriaren, hori garai batean izan da, baina badago nik uste dut, Euskararen gaian ere desideologizazio orokor bat, hori ere, kontua da nola ze tresna, ze bitarteko horre, baina nik uste dut berriz ere ideologizazio hori egin behar dela gure hizkuntzak, gure komunitateak eta gure egoerak berak dituen berezitasunengatik. Dute ideologizazio hori, inolako beldurri gabe ideologizazio hori gertatu behar da. Azkenean, nola eragiten dugu hizkuntza autuan? Gaitasunez gain, eta ikustut hori gaitasunera, eta hori zuek unibertsitatean suposatzen dut hori ere igarriko duzuela, ez? Azkenean, pertsona batek ez badaka inolako atxikimendu, inolako arrazoirik hizkuntza bati atxikitzeko, bere lehenengo arrazoi izango da erosotasuna. Zai dute, alegia, oain, elkarrezketa batean, egin behar badut ingeles, frantzes, dagizen hizkuntza eta, baina aukera ematen baia, eta euskara egiteko, pues lehentasunez, orduan, badakagu hor gaitasun, horregatik esan dut, aldotatik ere orain, aukera interesgarria, gutxien Euskal Autonomia Erkidegoa, etorkizunari begirako hezkuntza sistema hori definitu behar dugunean, eta hezkuntzaenak ere horrebesteko garrantzi hartu duenean, hor ere, asmatzen den, orube hori zehazten, hori eukatu gabe baina arte eman duena. Eta nioz ez ideologizazioaena, eta apunte bezala egianik berri hori irakurri nuenean, egia da, ilusioa sortu zida. Zanuen, gitxi izango dira, batzuk dira, baina gutxienez berriz ere zer piztu da. Eta garrantzitsua da gaur egun azkenean, lehen esan dakoaren gatik, gazteentzat euskararen, eta zer gustatzen borrokara biltzea, amaitu da, eginda dago, euskara ikasi dute, eta orduan ez dakate kontzientziari euskara oraindik hizkuntza gutxitua denit, horregatik ere hor,
Eta ez da, hezkuntzari ere eska diezaiokegu, eska dakiokena, baina hor ere ikuspegi linguistikoa sartzea hezkuntza formalean eta baretar, baina ni benetan ikusi nuen azkenean, beraiek izango duten, norabaiteko atxikimendua, ingurumenean gertatzen denarekin, edo alegia, badira beste gai batzu, benetan hor ikusten dute, benetan hor behar bat dagoela lan egiteko, edo, baina euskararenean ez, da nik horregatik okatzen dut hori desideologizazio orokor batean. Horregatik nik horre esperantza printza eta benetan, sortu zitzaidan, naiz eta taldetxika, baina gutxienez ondorio hietara iristea. Kontua, gauza guztia beti hasten dira talde txiki batekin, eta gero iroltza gorla egiten dira, eta nik badaka fereal, horregatik nago nagoen tokian lanean, dute zorlojoak egite, iruzelako benetan, badagoela, izango dugula, aukera baina behar da, niuzez behar da ideologizazioa. Ideologizazioa, nolabait, egoeraren, alegia, komunitateak behar du bere egoeraren autopertzepzioa benetan horre ere eragiteari begira. Eta gero badago beste kontu bat, zuk zure lehenengo parte hartu duzpunean, Paul, komentatu duzu, unea dela dena berraztertu eta berra hausnartzeko, euskalgintzaren lana eta funtzio ere berri ikusteko unea dela, eta nik uste dut badela unea baita euskalgintzan edo euskararen sustapenean ari diren elkarte talde dena delakoen, hau da, belaunaldi errelebo bat. Badago jentea, niri azken urteetan gertatzen zaidana da, Euskal Herriko Unibertsitateak udako ikastaroak antolatzen ditu, euskararen inguruko, berdin da, euskararen zein arloren inguruko ikastaroa, banoa, matrikulatzen az, banoa, beti egiten dut ariketa, bera, azten az begiratzen, eta dio, hemen, 40 urtetik berakorik edo, 35 urtetik berakorik, gazteak, demagun, 35, bada honorbait orduen, zein da kontua, ez zaie interesatzen. Gero, azten zara errepaso egiten gurean euskalgintzan ze elkarte eta dauden nortzuk zera, eta azten zara begiratzen eta diozu, eta hemen, eta gazteak, ez dago jente gaztea kezkatuta ez du sartu nahi horretan, edo arazoa gu gara ez diegula biderik ematen, edo erreleboa eman egin behar da, pasatu egin behar da. Orduan, nik ez dakit nola egin daiteken, ez dakit kreditu askeak eman da ez. Antza, formula horrek ez du merezi. Baina moduren bat bilatu beharko litzateke fitxajeak egiteko. Hau da, gurditik aurrera bultza egiteko ziur nago ganera fitxaje horiek ideia berriak izango lituzketela. Askotan inpresioa daukat. Gazteen profila, gazteena kendu. Euskaldun non profila aldatu eginda. Gizarte testu ingurua aldatu eginda. Atxekimendu helduleku horiek ere ja lenguak ez dira. Eta orduan, inpresioa daukat askotan euskara sustatzeko gabiltzala betiko edo duela 20, 30 edo 40 urte erabiltzen genituen errezeta eta estrategia berdinekin. Korrikak sekulako balioa dauka eta horren erakusle da azkenak izan duen arrakasta. Baina korrika heltzen da punturaino. Hau da, bazegoen soziologo bat Durkheim esaten zuena badaudela momentu batzuk irakitze kolektiboko uneak. Eta orduen momentu horretan egiten du bor, eta danoi sekulako subidoia ematen digu, eta gero, klaro, korrika amaitu da, eta barriro suflearen antzera goaz berantza. Alaba, esan dut, Alaba Zientzia Fakultatean dago matrikulatuta, aurten lehen urtea, bere WhatsApp taldean, korrika dala eta ez dala. Orduen, heltzen da mezu bat neska batena, chavales, a las 6:30, me he levantado a las 6:30 para participar en la korrika. Beste batek erantzuten dio, ole, tu, eta ez dakiz eta Alaba badator eta esaten dit, ama, zain nau handitzen daukat? Eta nik, bai. Bueno, zein goto, Alaba da, bueno, ez dakit nondik hartu duen jena, baina talibana horretan. Eta, itxaron, ganera da gaiztoa, eta dino, itxaron egingo dut, eta orduen sekulako soka, haupa, sí, yo fui hace 2 años, que buen ambiente da. Hau da, soka osoa, eta parte hartu dute, eta euskeraren alde, eta ziur, manifa batera joango direla, eta esango dute, hemen, gaude, euskararen alde, por supuesto. Vale, orduan utzi zuen denbora batean, eta amaitu zanean, claro, Alabaren zera. Asko posten naiz honetaz guztiaz, baina ondo legoke parte hartzeaz gain, hemen sortu dugun soka hau ere euskeraz izango balitz. Puntu eta maiera. Akabo, jazta. Inok ez zuen erantzun, nik esan nion, zu ezaudet ziur zure lagunek beste
WhatsApp talde bat edo izango te duten zu gabe eta orain ari dira beste WhatsApp talde horretan. Orduan, bale, euskararen alde dau, eta nik ez daukat inongo zalantzarik horretan. Euren jarrera da euskararen aldekoa. Baina konpromisoa eskatzen zaienean, gure programa, berdinen arteko, orduan, ez dakit zer eman behar zaien, eta igual eman behar zaiena da ardurak eman behar zaizkie. Ara, hementxe daukazu aukera, zer egingo zenuke jarrizuk egitasmoa edo dana dalakoa martxan, kombinatuta, por supuesto, aurretik ibili direnen esperientziaz baliatuta, kontua ez da orain arte ibili dan jente guztia hartuta, ala, guazen aparkatzen, jubilatzen hauek guztiak, eta baina bilatu behar da, nire ustez, bilatu behar da modua beraiek modu aktiboan erantzukizun hori euren gain hartu dezaten. Eta ez dakit, edo ez duten nahi, edo ez diegun usten, ez dakit, edo dana nahaztuta ote datorren. Nik uste dut badirela ardurak eta batez ere jarduerak. Osea, hizkuntza jardueren bitartez garatzen da, eta askotan arrazoia baldin bada, adibidez, fakultatean martxan jarri dela. Zein da abia puntua? Abia puntua da euskara txarto erabiltzen dutela. Hori da abia puntu bat, haien bat ere gustoko ez dutera. Bai? Ze beti da, nolabait leporatzen zaiena. Ordan, zuk planteatzen diozunean, egingo dugu, edozein ekimen berdin dit zer, bai? Zuek euskara oso txarto idazten duzuelako, edo hitz egiten duzuelako, eta hori hobetu behar da. Ezki ja, abia puntutik esaten dute, ez dut parte hartu nahi. Vale. Zuk planteatzen baldin badiezu, aizuek, pentsatu dugu, dokumental txiki, 5 minutuko dokumentalen, ez dakizte zailak, eta bi, pam. Bueno, gero arduratuko gara gu, talde horretan, egon daitezela, mota desberdinetako osagaiak. Alegia, baten batzuek, eta agian propaganda gehiegi eman gabe, egin dezatela nolabait, bai, testugintza hortan hobetzeko zera. Askozaz gehiago hobetuko dute. Nik esaten dizut, nik maratoian egin nuena, nire ikasleek esaten ziaten, ez dut batere oiturarik euskaz hau zaritzeko, zelako lotxa eta ez dakizer. Kriston hobekuntza egin zuten. Ze, klaro, hainbatetan errepikatu behar izan zuten testuak gero irratian irakurri izateko eta bar. Nik uste dut askozaz gehiago ikasi zutela, ahozko euskararen inguruan. Euskara zuzenaren inguruan ere bai? Egin genuen jardun hortan, horregatik diot jarduerak direla, eta azkenean, eurei erakargarri eten zaizkien gauzak. Nik esaten diet, sortu Instagram kontu bat, YouTube kanal bat sortu nahi duzuena, baina sortu gustoko duzuen zerbait. Eta guazen zerbait egitera. Orduan, nik uste dut askotan hori dela, ez? Txarto egite duzue. Guazen hori konpontzera. Ez duzu euskaraz egiten, guazen hori konpontzera. Eta hori da, eta abia puntu horretatik, ja, zaten dute, 200 lagun, 3 eman dute ez dela. Zer egin du feminismoa? Hori da. Feminismoa erronka globala. Bai. Hizkuntzaren aldago. Nahiko genduke, baina ez da, bai? Alan da, zer egin du, politizatu egin du egoera. Osea, orduan, eta politizazio horretan, emakumeok badenekan botoa. Emakumeok, teorian soldata berdinak ditugu. Emakumeok, etxeko lana konpartidu egiten ditugu gure bikotekin. Emakumeok, lagundu egiten digute, bai? Ez dakizera, baina, erosu ja, emakumeok berdinak gara. Txetala datoz orain feministak, zesatera, politizatu egin da. Hizkuntzarekin igual berdin egin behar dugu, politizatu egin behar dugu, eta agerian jarri behar dugu, euskera ez dakienak eta ulertzen ez duenak, hemen bi hizkuntza daudela, eta berak duela arazoa, nik biak ulertzen ditut, gehi inglesa. Bai, hemen eleaniztasuna esaten dugunean, hemen asko bi hizkuntzatik gora dakizkigulako, bai? Nik uste dut, politizazio hori, badala bide bat, agerian jartzeko eta ikusteko eta hortik esateko. Hemen oraindik badaukagu bide bat egiteko. Agendan sartzeko, ez badago agendan, ez dago, nire seme alabek ez dute ikusten hizkuntzaren arazo baten modura. Nire alabak, batez ere, feminismoakin dago buru belarri sartuta, bai? Esan nahi dut, berantzako hizkuntzarena
nahiko normala dalako, etxean euskaraz, ikasketa guztiak euskaraz egin ditu, herri euskaldun batean bizi da, fakultatean ara Gasteizen, bai, Gasteizen euskaraz ditu ikasgai guztiak, ingurun euskalduneko jentearekin da guztut, Gernika baino euskara gehiago egiten duela Gasteizen, esan nahi dut, ez da berantzako arazo. Eta bera badaki, denetara joaten denean Bilbora etorri arren, euskaraz egiten duenean, ez diotela zer txarrik esaten duan. Hor be badaukagun ikuste dut zer bat, eta horrek ekarri leike beste mugimendu bat. Bueno, ez dakit. Eta zaizu hori arriskutsu xamarra iruditzen, ez dagoia nahiko politizatuta hizkuntza alde hortatik, ez dauzkagu behar administratibo gehiegi hizkuntzaren aldetik, esan nahi dut. Klaseetan da eredukoak diren ikasle hauek unibertsitatean euskaraz ez dakitenak, hauek, bueno, gure esperimentuan parte hartzen dutenean, perfecto egiten dituzte ariketa guztiak, eta kompetenteak dira era bat euskeraz, bai? Gertatzen dela zauzkatela behar sozialak gero hori erabiltzeko, eta apuntatzen direla horrelako graduetara, euskeraz diren graduetara, hain zuzen ere behar administratiboa daukatelako C bata lortzeko, ezta? Euskeraz egiten baldin badute gradua eta amaitzen baldin badute C bata daukate. Orduan, behar politikoiek igual alde batera utzi, eta behar sozialak edo sortu beharko genizkiek. Behar politikoak, politizatzen esaten duanean da, mai gainean jarri oraindik ez gaudela eskubide berdinen mailan, erabilera berdinen mailan, eta dauzkagula aukera ezberdintasun bat dauela. Bai, oraindik ez dagoela aukera, maila horretan dinot politizatu, azaleratu, ez gaude egoera berdinean oraindik. Horrek ekarri lekelako, deserosotasun batzuk momentu batzutan, hortik, Ni bat nator arazo horrekin, ez da? Arazo hori... Ai, zuko espatxe. Ez, ez utziko ditut. Beste bat ingalaburra izan, bueno, niguziken, lortzen dio lehen ebatutako ideologizazioari, lehen ebatu dudanean bizikidetza, eta ez duen arteko bizikidetza justo parametro horietan egokatzen duen. Azkenean, bizikidetza hori nola gertatuko da, noiz gertatuko da, ez? Zer, gure azken helburua zer da, gure gizartean bi talde egotea, eta talde horietako kideen arteko interakziorik ez egotea, egongo dira, baina egongo dira beti baten kaltetan. Alegia, talde bateko kideak elebidunak direlako, eta orduan interakzio komunikatiboa gaztelania ez egongo da. Orduan, horre ere lan pedagogikoa ere egin behar da. Nik, hau azkenean poliedrikoa da. Zai dute, momentu batzuetan, eta bueno, esango dut, asimarratuko dut, neurriak hartu dut dira, eta barretekoa, eta gero bada beste lan pedagogikoa eta ulerraraztea. Zabea, guri, adibide txiki bat da, baina justo, bueno, dakizuen Nafarroan nola da bilen kontu guztia, eta justo, bueno, propaganda egiteko, etxean tonatu dugu manifestazioa, baina gauri, elkarrizketa batean, esan egin dut. Ohartu zarete guk ez dugula euskara aipatu, inolako lelotan, inolako. Guk esan dugu, herritarrak ez gutxietzi eskubidea guztiontzat. Zergatik, modu horretan, gure helburua da, herritar guztie pentsatzea, ea Nafarroan benetan herritarra gutxiesten diren, eta herritar guztiek eskubide berdinak ez dituzten. Osterantzean, zaten baduzu, euskaldunak ezaki zer, edo gore euskara, bueno, los vascos, su problema. Ez, gainera, askoz ere ageriago geratzen da. Horregatik ideologizazioa, politizazioa, parametro horietako kokatzen dut. Alegian, bizikidetza, eta lehen Elisabetek aipatu du, bizikidetza goteko, lehenek eta behin premisa, bi pertsona egon behar dire egitzien. Bueno, pues, lehenengo empatizazio hori, eta azkenean, lehen aipatu dudanean, ele bakarra kondenatuta dagoela, potoloa dela ez, baina azkenean, ohartzea, elebiduna izateak, azkenean, elebiduna izateagatik, nik errespetuzko jarrera hori badudala, baina bera nik berez dakadan askatasun hori mugatzen duela. Gero hori nola, bueno, zorrere pedagogia eta seguramente eskede talde desberdinak izango ditugu, izango dugu batzuk inkonstientek egiten dutenak, beste batzuk izango dira automilitantea gaztelaniaz, zure ikasle horren modu baina, bueno, horregen ikuste du, diskurtsoak ere guk ere gogortu behar ditugula. Alegia, ja, ondokoa baldin badauka, automilitante kostientea, orduan, parkatu, baina neu ere izango dut orduan, jarrera militante kostientea. Beste kasu batzuetan, ez, esan beharko dugu, baina nik uste du, transmititu behar dugula, elkarbizitzaren parametroetan, transmititu behar dugula hori, ostras, bizikidetzarik ezin dagoen bestela,
bestela, momentu batean, guk beste aukera hori, inoiz egingo ez duguna da, Euskaldunok erabakiko dugu, bale, pues, Belgik o Bruselan gertatzen dena bi komunitateekin, bueno, pues, birezi gaitezen bi komunitateak, flamenkoak alde batetik, eta baloiak bestetik, eta bestetik, eta ez dugu interakziorik egingo, baina hori ere ez da bizikidetza. Bueno, orain bai. Ni bat nator esaten ari zareten gauzekin, ez, azkenean, bueno, hasieran uste dut behintzat, behintzat bat nuen jarria uste dut esan dudala, hizkuntza politika azkenean eskubide nauzia dela, ezta? Eta beraz, ni bat nator, Oraintxe Paulek esaten zunakin, Nafarroko kontuarekin, eskubide berak herritar guztientzako, herritarren artean ez egotea eskubideen aldetik halako jerarkiarik edo halako maila diferenterik, eta horrek eskatzen du baita ere, euskaren autua egiten ez duena ere errespetatzea eskatzen du horrek, eta gaina errespetatzea, eta gaina adieraztea errespetatu egiten duzuela. Hau da, etikoki eta moralki irabazteko oraindikan gauzak gehatzen zaizkigu, naiz eta guri hori, gezurra iruditu edo askotan inkluso, eta ez arrazoirik gabe, mingarria iruditu hori bera pentsatzea. Baina guk irabazi behar dugula ikuspegi etiko moral batetik zerbait, faltazana, bueno, bai. Irabazi bat daukagu, bestela geure kaltetan joango da kontu hori guztia, ez da? Baina, lotzen atzaio, bat etorriz, hemen esaten ari zaten kontukin, eta lotu nahi natzaio, aipatu duten beste kontu bat, ez eta da, hizkuntza politika noski, hizkuntza eskubideak betetzea, beraz, hizkuntza eskubideak betetzeak esan nahi du derrigorrez erabiltzea zenbait eremutan euskera, hizkuntzan, bestean, tal. Baina hizkuntza politikak, lehen komentatu dut, esan dut, bere helburuak eta bere begirada jarri behar duela hizkuntza eskubideatik aruntzako. Eta alegia, gure helburuak izan behar dula, ambizioa izan behar dugula hortarako, euskara erabiltzea ez bakarrik obligaziozkoa edo derrigorrezkoa denean, herritarren eskubideak errespetatzeko, baizik eta aukerakoa denean. Eta orduan, hemen gertatzen da, ez da hau edo bestea, ez, hemen esaten ari dena, edo esaten dena bai, baina nik horri gehituko nioke, ez dakit aurretik edo atzetik, baina nahi nioke gehitu, hemen bertan azaltzen ari den beste problematika bati. Eta, segurazki guretzako, tratatzen, askoz zailagoa den problematika. Eta da, Euskaldunen komunitatean, Euskaldunen komunitatean, gertatu den aldaketa ikaragarria dela medio, guk ez dakigu, gaur ez dakigu, ze arraio egin behar dugun, euskaraz nola ala moldatzen direnek, euskara ohikotasunez erabili ezaten ez dakigu zer egin behar dugun. Eta segurazki hasi behar dugu hori aitortzetik, ez dakigula. Eta hori aitortu eta esatetik, hemen dauzkagun, ezkerrezkoin dauzkagun, hemen zaudeten, punta-puntako ikertzaileok eta errealitatean, horten ezagutzen, murriduta zaudetenok, zeregina handia daukazuela uste dute kontu hauetan. Hemen ikerketa ikaragarri behar da sentidu horretan, ez? Alegia, kuestioa ez baita, gaurriak kuestioa ez da, euskaraz ez dakitenek ikasi dezaten zer egin behar dugu. Hori ere bada, zeren gizartearen behitu zer parte gelditzen den oraindikan euskararik ez dakiena, beraz hori ere bada. Baina gaur daukagu, orain dela 25, 30 ez genukan talde ikaragarri bat, eta gaur daukagu gertatzen zaigu 55 urtetik. Ia 50 aterako da, orain inkesta soziolinguistikoan esango nuke, 50 urtetik berako Euskaldunen artean, erdia baino dezentez gehiago, Euskaldun berria dira. Euskaldun berriak esaten dara esan dute, euskara bigarren hizkuntza gisa eskuratu dutenak. Neri, txarlotza ematen dit, hemen zaudeten batzuen aurrean, esateak, ze diferentea den, hizkuntza bat bigarren hizkuntza gisa eskuratu, edo etxetik eskuratu duzuna kulturizatu, ze diferentea den, eta bat, baina, errealitate horren gainean gaude. Eta guk, uste dut, etorkizunari begira daukagun arrisku handienetako bat dela, potentzialki hazi dugula ikaragarri. Eta hemen gauden guztio nahiko genuke, baino gutxiago ala ere.
baina potentzialki hasi dugu da ikaragarri euskaldunen komunitatea, eta ez dakigu ze behar dugun hasi den komunitate hori Big Bang baten moduan lertarazteko iztun bihurtzeko horiek. Netzako hor daukagu erronka ikaragarria. Aukerak. Ikaragarria. Hizkuntzara biltzeko aukerak. Eskotan, ez? Gazteek eta ez horren gazteak, bai, ez? Nena aipatu duguna, ikus-entzunekoak eta konsumitu balin badituzte, eta balin badaukate aukerarik, euskara igual horren ondo ez dakit horiek ezingo dute, ez? Erabilera garrantzia balin badu, hizkuntza bat ikasteko garaia garrantzia balin badu horrek, eta erabilerak egin du balin bazaitu euskaldunago edo hobea hizkuntza horretan, eta ez balin badaukazu non erabili edo ez bakarrik lagunekin hitzekin behar duzula. Azkenean, 24 urtetik lagunekin hitz egiten pasako ditugu, segun adinaren zehar zauden, gazte gero da gehiago, gutxiago seguruna, lagunekin hizketan, denbora pixka bat pasako duzu, baina pelikulak ikusten, liburuak irakurtzen, ez dakit, prensa, Instagram, gauza guztiek denak, espainolez, inglesez bali badaude, jendeak horretara joko du, ezta? Eta argi dago, nik uste dintzat, hor sartu beharko litzatekeela esfortzu handi bat, gazte horiei nolabait piztu arazi, nahi hori euskeraz konsumitzeko edo Ados. superzaken. Ez baina ados, Eta Ados, baina gauza asko dira, ez? Gauza asko egongo dira, ez? Baina nik adibidez esaten dut, nire ustez euskaldunok daukagun, barruan daukagun euskera aztertzaile hiperzuzenketa boligrafo gorriaren euskaldun hori, nik uste dut, claro, ez dakit esaten daturik ez daukat, ez? Orduan, bakit kontu zile behar da, inoren iritzia, kasi, ez datu bihurtzeko, ez da, baina nik konbentzaitu nago, berealdiko kaltea egiten diogu da euskaren erabilerari, historia horrekin. Oda, euskaraz, primeran manejatzen ez dana, bere burua euskaldun bezala gutxietzitzat edo bigarren euskalduntzat edo sentitu araztearekin, egiten ari geran kaltea ikaragarria da, zeren eta betetzen joan geran zaku hori, geu ari gara hori eginez usten. Usten. Ze gaina, gaur nola moldatzen baldin badira euskeraz, eta gaina motibatu horrez erabiltzera eta arro zerpitzera hain gaizki erabiltzen duten hori erabiliz, claro, nola ez duten erabiliko, guaindik gaina gehiago erdoilduko zaie daukaten euskara maila hori. Horren da, zirkulo bat arrisku beteko. Nik uste, adibidez, estrategi bezala, adostu beharko ditzatekela eta onartu, guk belaunaldi bat edo bitan, euskararen erabileran kalitateari dagokionez, jende askorentzako mingarriak diren moduko galerak agontatzen marko direla. Bai, baina etengabe hori gara irakurtzen prentsan edo guztiak nik begia. Eskolan, nire seme-alabak eskolan zeudenean da euskara liburuare. Eta kontuatzen nintzen, ia dena zela akatzak zuzentzeko zera. Bai, oso oinarrituta dago, oso gramatikaren, bai, gramatikak ikaragarrizko garrantzia du liburu horietan, oso gutxi dago, kultura gozatzeaz eta gogoeta egiteaz kulturan, eta ez horremeste buruz ikastea eta jakitea euskaldi literatur zera garrantzitsuenak eta ezakit zer. Hartu kanta haietako batzuk, ez dakit norenak, kentzazpirenak edo, bueno, haie interesatzen zaizkienak, bai? Eta guazen ikustera, hoiek eta, ez dakit, sortu olako lotura, kultur lotura batzuk, bai? Haiei interesgarri egiten zaizkienak eta euskara horren bitartez landu. Pues igual, hain zuzen ere, kentzazpi bantzatuz. Edo beste gauza batzuk ez, baina liburuari begira, nik liburu horiek danak sakarrontzira botako dituzke. Euskara lantzeko, ez, euskara bombardeatzeko dira. Bai? Ez, benetan esaten dizuet, nire seme-alabek, beti, klaro, etxean, eta eskama, euskara, etortzen ziren igual eskolatik, eta dene, klaro, ni erreferentetzat, niri behin egainari entzunion, jende guztiak hitz egiten dit euskeraz niri, nien naiz, bai,
apur bat, nire gauza bera gertatzen zait, klaro, euskaraz egiten diate, baina euren artean askotan lotzen dute horren lotuta dago euskara eta gramatikaltasuna, eta akatzak eta oso txarto egiten dut, eta ze gaitasun gutxi daukat, eta, osea, gogoeta horiek guztiak, zalantzari gabe, oztopo dira. Oztopo dira, euskara erabiltzeko. Eta azkenean hori da, beti egongo dira eredugarriak dian pertsonak, baina nik prentxan irakurtzen dut, asteburu guztietan, bai, olako erreferentziak eta olako zera, olako diskurtsoak, nolabait atzetik dakartenak euskara maila egokia ez dutela gazteek, eta etengabean ari direnez olako mezuak jasotzen. Hori da alderdi bat, hemen alderdi asko daude, baina alderdi bat da hain zuzen ere, baina noa ni, bai, daukan euskara txarronekin. Hori esteko, gero ja, euskara batua, artifiziala, ez dakiz zer. Mezu horiek ere, etengabean ari gara gu zabaltzen. Bai? Etengabean ari gara, ni saiatzen nahi ezabaltzen. Baina jende askok, bai, esaten duenean, ez, nik nire etxekoan, edo ez dakiz zetze, klaro. A ber, eta oso ondo zure etxekoan, bai, fenomeno, baina ez esan mesedes euskara batua artifiziala danik. Iztun askok, besterik ez dute. Bai? Eta orduan, gauza horiek, horregatik izan dut, gauza asko dira, eta guk, azterratu behar dugu, nik uste dut beti baloiak kanpora botatzen ditu. Gaztek, badakite, zergatik ez duten erabiltzen. Neurri handi batean, oztopo ideologiko pilo bat dituztelako, benetan, oinarritik landu behar ditu gauza hauek, konturatu zer dan gu ere zabaltzen ari garena eta sortzen ari garen estopoak, eta horiek didatikaren munduan zartu. Eta desde luego liburu horiek ez daitezela izan mesedes danak akatzetan oinarritutakoak. Euskara badirudi dela euskara berdin akatza. Nik behintzat, hola ikusten dut, eta ez da gozatzeko gauza bat. Horri, erabat buelta eman behar diogu. Pentsa euskalkirik ez daukaten. Claro. Eta etxeko euskararik ez daukaten. Eta euskeraz ikasten ari diren hoiek gainera konturatzen direnean, esto se traen un lío, con esto de que si el dialecto, que si el batúa, que si tal. O sea, joder, es que ya, bueno, a ver. Desmotibatu egiten dira. Dekin datozkit. Desmotibatu egiten dira, eta gainera dira, apur bat, lehenengo zabaldu behar dana da, bai, edozein euskara dala, Baliogarria, bai. Claro. punto. Netarako. Hori, azte. Osea, edozein euskara, daukatun euskara maila, bueno, ez dakit, osea, euskalduna zarela, daukatun euskara maila daukazula. Bai? Eta komunitatearen barruan, eta nolabait, abiatu dugun prozesu honen, guk, ezke alderdi onak, bai, hartu ditugu, guretzako nahi ditugu. Baina, bestelako alderdiak, normalizazioak eta kartzan, bestelako ondorio batzuk, ez dira txarra, besterik gabe dira, normalak. Claro. Bai? Hoiek baztertu nahi ditugu. Claro. Bai? Eta iztun hoiek nolabait kalitate egokia ez duten ikasten taldean kartzen ditugu. Bai? Etengabean egiten ari gara nolabait olako zailkapenak eta orduan jendeak okatzen denean, bai? Gizartean, botererik ez duen talde batean, nolabait prestigiorik ez duen talde batean, eta barrean, normalen diotzen du, talde horretatik alde egitera. Eta alde egiteko modu bakarra zein da, alde egiteko. Bai, aldendu egiten da. Edo bestela igual goxotu egin beharko dugu euskara? Edo euskaraz hitz egiten dutenak ez dakit, ez dakit. Baina saritu. Badakik, claro, horrek beste alde txarra dauka. Eta zer da? Claro, berriz ere partekatu egiten ditugu,
batzu saritu, bestea zigortu egiten ditugu, ez da horregatik. Eske, momentu guztiretan, historian zehar, euskaraz hitz egiten duena, zigortu egin behar da. Orain arte. Orain behar bada, saritu egin beharko dira, euskaraz hitz egiten dutenak. Bueno, hitz egin zazu ez, nik uste gehiegi hitz egin Ez dugu. Ez dakit, behar bada, goxot egin beharko da. Ekarpen bat egin nuke maiari, Bai. genuen gidoi horretan ez, aipatu dituzue barruko arazoak, baina kanpora begira, eta, bueno, hori asko kezkatzen gaitu ez, globalizazioa aipatzen genuen, kanpoko zera bat bezala, baina lehen beste galdera hori jasotzen genuen ez, epaiak eta, ez, auzitegietatik jaso dituen epaiak eta haudek aipatu ditu ez. Estatu mailan, bueno, Europa mailan orba, eskuin muturra gero eta indartsuagoa eta boteretsuagoa da, eta bueno, hemen dauzkagu, Gaztela eta Leoi ondoan. Beste mehatxu bat. Ze nolako erantzuna eman beharko genioke erronka horri, ez? Igual, epai judizial hauek dira apentiboa eta gero etorriko zaigu, atzetik boterera iristen badira, tamalgarria izango nintzateke, baina hori gertatzen bada, zen nolako erantzuna eman beharko genuke erronka horri, ez? Oso garrantzitsua. Bateratua, nik komentzi dutan nago, eta alderdiekin egon izan garenean, hori partekatu dugu, eta erantzuna ere, oaingoz jaso ditugun erantzunak ere, aldotatik positiboa dira. Lehen esan dut, guk horrela ulertzen dugu, eta jura gizatera ginen perspektibik ez bakarrik euskaren eremuan lan egiten dugu. Hau, galegoekin, katalanekin partekatu dugu, eta baiko katzen dugu eldarraldi baten barruan. Eta nolabait, honen azken helburua da, gaur egun, Espainiako estatuan dagoen hizkuntza eraentzaleria nola ulertu den orain arte ofizialtasuna ze ondorio izango duen, hori orain modu ertziago batean egin nahi dute jurisprudentziaren bidez. Teorian, epaien lana da, esatea ea lege bat betetzen den ala ez, baina orain, epailek esan dute, lehen esan duana, ea kurrikulum batean gaztelania setoki hartu behar duen, Irungo udaltzainak binaka joaten direnean, zenbate jakin behar duen euskaraz ala ez, edo hori, ea hizkuntza basaia den ala ez. Badakagu beste mehatxu bat, ez dakigu gertatuko den Espainiako hauteskundeetan, hemetik eta 2 urtera izango den, nik uste dute, halakoetan, badakat konfiantza, zai dut ikuspegi orokorretik, lehen aipatu da, garaitzarretan ere komunitateak eta jakin izan duela, eta hor gure historiak hori erakutsi digu, ez, aurreragoko hamarkada batzuetan, baina nik uste dut horri bai, bateratasunetik, ikusi beharko dugu, kontu ez da bakarrik uneko erantzuna, hori etorriko da, egin beharko da, eta haserrea, kontua da, ja, perspektiba buru batekin, ez, nola eraiki, nola egin. Oraindik egia da, urri zuri baten gainean gaude. Baina, ez dut oso positiboa zela, baina benetan zinez uste dut egingo dela, baina bai, eta hau ja globala da, zuga aipatu duzu, ez da bakarrik guri dagokigun gauza bat, Europa mailan igual zautarrekoan, Europako lagun batekin berak aipatzen zuen ez gaur egun, badago, Europako kontseilua badaka erregio de gutxiengo hizkuntza Europako ituna, 92koa. Beraz ez duela, gaur egun ezinezkoa litzateke halako bere gauza on eta txarrekin, bere balio eta bere balio ezarekin, gaur egun testu inguruan, Europa maila, Europako kontseiluan, teorian giza eskubideen jagole den erakunde horrek, hor elitzateke adostasunik egongo, halako edukiak dituen itun bat adosteko. Egia hor ere badatorrera olatu bat. Eta lehen, aipatu dut, egia da, globalizazioak ere hizkuntzen kokapen berri bat ekarri du, alegia, posizionamendu berria, etor ere badago hizkuntzen arteko lehia, hori ikusi dugu Frantziako estatuan, frantsesari dagokionez. Ja, maula, utilatu bon legea abian justentik, ez, nolabait beregen berposizionamendua, alegia, bergokatu nahi zuten frantsesa. Uste dute hori, erronka hori badatu zela, eta, lehen esan dagoa, igual ikuspegi positibo horretatik, baina bai, horre, mai baten bueltan jarri behar dugu, heldu baino lehenago. Ezagun itzaron, badaukagu gainera, Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, udal legean artikulu badago konstituzionalean, hori, epaile bat figuratu zitzaion, ez da lege horrek galbae guztia pasatu, pues hori zain gustatzen.
Eta bidea izuen, udalegearen garapen dekretuan ez dakit zenbat artikulu dauden EAeko auzitegian, eta zoritzarrez, areto horretatik normalean ez datoz berri honak. Eta gara horrek ere agindia izango du, udalege dagokionez, udalerri euskaldunetan, nik uste dut kontua da hori iritsi baino lehenago, hori ikuspegi praktiko, pragmatiko batek nola erantzungo zaio, gero bestetik, nola erakutsiko dugu batasun bat honekiko desadostasuna agertzeko, eta datorren ari hori benetan uste dut hori batasunetik eta bateatasunetik egin behar diogula aurre. Hori izango da modu bakarra. Bestela, goera ez da samurra izango. Bizpait gauza esango nituzkez. Zenbait epailerekin, eta azpimarratu nahi dut zenbait epailerekin, nahi baino gehiagorekin, arazo serioak ditugu. Bistan da, ez? Sakoneko problema bat dago nire ustez, eta da, Espainian, bai erakunde politikoetan, aginte mediatikoetan, leku askotan, oso erratuta dago koofizialtasuna azkenean desberdintasun iturri, edo diskriminazio iturri izatearen ideia, eta supremazismo linguistiko baten ideia oso erratuta dago sektore askotan. Eta horrek, justizian, hainbat epaile ere ikutzen ditu. Eta hor problema dago. Hori esatearekin batera, baita ere, esan behar da, beste epaile batzuk ez ditu da ikutzen, Zen eta, batetik, ikusi beharko da zer gertatzen den, Paulek esan duen bezala, udal legearen 6. artikuluarekin. Udal legearen 6. artikulua, auzitegi konstituzionalera eramatea planteatu zuen ja Rajoyren gobernuak. Eta Rajoyren gobernuarekin jaurlaritzak, hau 2016ko legea da, orduan, nahiko ondo ezagutzen dut kontu hau, idazketatik hasita, egintzun, badakizue, auzitegi konstituzionalera dijoanean zerbait, egon litekela aldez aurretik, rekurritu nahi duenaren eta rekurritua denaren arteko adostasun bat. Eta adostasun hori gertatu zen, eta Rajoyren gobernuak ontzat eman zuen, jaurlaritzatik artikulu horri buruz egiten zen interpretazioa, eta etzen koma bat bera ere ikutu. Gero etorri zen Vox. Eta Voxen eskariz, Euskal Herriko Auzitegi Nagusiko sala horrek, beste sala bat izan balit segurazki itzun egingo, oain esango dudan sala horrek, azkenean auzitegi konstituzionalera eraman zuen, gaina erabiliz argumentu batzuk, kakotxartean mingarriak ere badirenak uste dut, el supremacismo excesivo del euskera que se plantea, gauza batzuk, autojudizial batean ikusteak, gutxienez atentzio ematen dutenak, ez da? Eta, ikusi beharko da zer gertatzen den horrekin. Baina, esate baterako, Euskal Herriko Auzitegi Nagusiak, azkenean, utzi zuen bertan behera, Estaduaren ordezkaritzak, Urquijok, Estaduaren abogatuen buru, hemen, Macarena Olona zelarik, nik bilerak izan dituen Urquijorekin, Macarena Olonarekin, kontu hori zalatetzala, alegia zan, udaleek eta aktak euskeraz egiten balin bazituzten eta euskeraz bidaltzen balin bazituzten gobernuaren ordezkaritzara eta eusko jaurlaritzara legezko balioa aitortuko zitzaien edo ez, eta eta hori kuestionatu zuen gobernuaren ordezkaritzak, Macarenaren aholkularitza suabe esan da aholkularitzarekin, suabe esan da. Eztabaida fuerte izan genuen, eta azkenean, enplazatu genuen elkar, epaitegietara, ikusiko genuen da zeatetzen zan. Irabazi egin zan. 21 sententzia daude, Donostiako kontentziosoko areto batek, lehenengoak eta hirugarrenak, bertan bera utzen zituztenak, Estaduaren abogaduak aurkeztako errekurtsoak hainbat udalen kontra, horrek bukatu zuen Euskal Herriko Auzitegi Nagusian, eta Euskal Herriko Auzitegi Nagusiak bertan bera utzi zuen, Macarena Olonak montautako arkitektura juridiko hori guztia,
Eta, arrazoi eman ziguten udalei, eta, jaurlaritzari hor koadjuvante bezala jarri, eta, txosten legalak eta juridikoak eta egiten ibili zena. Gasteizko zerak, Laudioko kontuarekin atera bezala, baina beste sala batek, Gasteizko udalean sindikato batek planteatu zuen, Gasteizko udalak ezinbesteko derrigorrezko akreditatu beharreko azala, hizkuntza eskakizuna, udaltzain postu baterako, sindikato batek rekurritu egin zuen, eta auzitegiak arrazoi eman zion udalari esanez bai, rekizito bezala exigitu zitekela. Euskal Herriko auzitegi nagusiak eman zuen adibidez derrigortasun indizea gutxienekoa den edo ez den interpretaziorako, gutxienekoa dela. Esan nahi dut, azken bolaran tokatu zaigu, Irungo udalean, Irungo udaleko kontua data ez dela, tokatu zaigu, Paulek esan duen bezala, epailea hizkuntz planifikadore bihurtu dela, eta udalaren antolamendua ere egiten duena, Laudiokoa tokatu zaigu esan den bezala, hori, hizkuntzen zailtasunaren rankina egiten duena, eta bar, baina, ikusi beharko da kontu horiekin ere zer gertatzen den, zeren eta bi horietan jarrita dauden nik uste dut, juridikoki baldarkeriak haundi xamarrak dira. Ikusi egin beharko da zer gertatzen den. Baina hori esan da, niretzako klabea da administraziorako gorabehera hauetan euskararen exigentzia edo balorazio mailan, meritu bezala baloratu edo exigentzia mailan. Egiten diren planteatzen diren politikak, izatea politika batzuk gizartearen gehiengoaren ikuskerarekin bat datozenak. Osea, klabea hori da, zeren eta hori horrela baldin bada, bai, izango dira problemak epaile batekin, birekin, hirurekin, laurekin. Hori, ateratzen danean berealdiko problema izango da. Baina, sakonean irabazten joango gara. Nire ustez. Sakonean irabazten joango gara. Eta baita ere irabazten joan behar dugu, uste dut, estadu mailan dagoen lehen esan dudan, supremazismo linguistiko horren, ideologia horren aurrean, beste diskurtso batzuk eta beste lanketa batzuk egitea ez da. Ez dago ja denbora gehiagorik, menetze behar dugu. Eta eskerrak eman nahi dizkizu guztioi, gurekin egotearren, eta beste batetan jarraituko dugu. Ni nahiko pazifista izaten naiz, eta horregatik esan dizuet, dulzifikatu egun nahi dudala daukagun arazoa txikiekin. Niri getortu zitzaidan, nire bilobak ez zuen euskaraz hitz egiten, bazekien, etxean beti entzun du, eta behin batean esaten zian, amama, me dejas ver la tele? Ez, euskaraz esaten baduzu, igual bai. Bale, amama, telebista ikusi aldut? Bai, baina ETV bat bakarrik. Eta ordutik ona, orain ja 15 urte ditu, orduan ez dakit 6 urte edo izango zituen, eta ordutik ona beti euskaraz mintzatzen da gurean. Horregatik esan dizuet, dulzifikazioa askotan bere, ondo etortzen dela, eta erakarri egin behar ditugula, hor kontra ditugunak. Eta behar bada, eskerreko eskua agertu beharko dugu, eta nahiko leun, eta nahiko bihotzez, eta nahiko maite minduta, eta dulzifikazio oso zitzaiten badugu, behar bada gehiago lortu genezake. Hor utziko dugu. Eskerrik asko guztioi, eta beste batean ere hemen izango gara. Eskerrik asko denoi, eta gurekin izan zareten hori bai. Joder.